Egunon, ongi etorriak nazioarteko jardunaldien bigarren eguneko ekitaldi honetara. Atzo, herrialde desberdinetako gatazkan konponbideetan parte hartu duten hainbat adituen eskutik, bake prozesuetaz eta bakea eraikitzeko prozesuetaz irakaspenak jasotzeko aukera izan genuen. Nabarmena da, gurean gertatzen ari den esperientzia munduan gertatzen ari diren beste batzuekin antzeratuta badaudela badituela ezaugarri berdinak edo antzekoak, baina era berean ere berezitasunak ere izan baditugu hemengo prozesu honetan. Duela 10 urte, haieten bildu ziren haiek lortutako adostasunaren emaitzei esker gaude gaur hemen, baina oraindik baditugu lantzeko hainbat eremu eta gainditu beharreko hainbat erronka. Horretaz hitz egingo dugu gaur goizeko 2 mahai inguruetan. Gatazka konponketen prozesuan eskarmentu handia duten hainbatek Euskal Herrian gertatzen ari den bake eraikuntza prozesuari buruzko gogoeta azterketa egingo digute ondorengo 2 mahai inguru hauetan. Lehenengo mahaiak gure prozesuan gizarte zibilak izan duen protagonismoa eta adostasunak bultzatzeko egin dituen ekarpenak aztertuko du. Foro sozial iraunkorreko kidea den Aizpea Leizaolak moderatuko du mahai inguru hau, bera antropologian eta hizkuntzalaritzan lizentziatua da, eta egun Euskal Herriko Unibertsitateko Donostiako kampuseko irakaslea da. Baina mahai inguruari hasiera eman aurretik, Jonathan Cohenen hitzak entzungo ditugu, beraz Jonathan, zurea da hitza eta jarraian Aizpeak mahai ingurua aurkeztuko digu. Ondo izan eta probestu gaurko goiza. Thank you ever so much. And it's a real pleasure and privilege to be here today. Eskerrik asko, plazer handia eta privilegio handia da gaur hemen egotea, antolatzaileen izenean hitz egiteko. Eta zuen baimenarekin gogora ekarri nahi dut bake eraikuntza prozesurako denbora behar dela. Conciliation Resourcesetik eta pentsatzen dut ere Berghoff Foundationen izenean, esan dezakegula 2 erakundeetan 20 hamarkada daramatzagula bake prozesuetan laguntzen eta baita ere Euskadiko prozesuan laguntzen. Aurrera eraman ditugun lan guztien erdigunean eta muinean egon da, eta horregatik gaude hain pozik hemen gaudelako, gaur hemen eta egun hauetan hemen, erdigunean egon da zeregin bat bakearen eraikuntza bera eta baita ere jaso genuen gonbidapena. Guk izandako bizipenak hemen partekatzeko eta munduko beste leku batzuetan partekatzeko. Nolabaiteko erresonantzia kutxa bezala jarduteko. Eta azken batean ideia batekin, eta da beste ikuspegiak mahai gainean jartzea, beste hausnarketak mahai gainean jartzea, besteen bizipenak mahai gainean jartzea. Eta baita ere, erraztea, harremanak eraikitzea, eta galdera zailak egiteko aukera zabaltzea. Azken batean bake prozesuak aldaketa prozesuak dira. Eta guk ere, gure jardun horretan, entzun egin dugu, ikasi egin dugu, eta oraindik ere horretan jarduten dugu. Ikasten, hausnartzen, entzuten, Berghoff Foundationen ere, duela urte pare bat, azterlan bat, aurkeztu zuten, pentsamendu estrategikoari buruzkoa, eta kasu honetan,
Aztertzen dena da nola suspertu, apurtu diren harremanak gatazkaren ondorioz. Apurtu direnak entzutea funtsezkoa da, noski, gatazka bat gainditzeko eta bake iraunkorrago bat lortzeko. Gai izan gara pertsonak biltzeko, gai izan gara hainbat lekutako pertsonak biltzeko. Euskaldunak, Euskal Herritik kanpokoak, hainbat lekutara joan gara ere esperientziak erakartzera, biltzera eta ona ekartzeko. Duela 10 urte, eskatu ziguten antolakuntzan jarduteko, eta garai hartan ez genuen bat ere argi zein izango zen emaitza. Bagenekien aldaketa gertatuko zirela, baina ezin genituen xehetasunak aurre ikusi. Eta uste dut hor aipatu behar dela ere zer nolako itxaropen egon zitezkeen duela 10 urte eta zein itxaropen egon daitezkeen gaur egun. Gauza batzuk asko aldatu dira, beste batzuk ez hainbeste edo agian ez nahiko genukena bezain azkar. Eta horretarako gaude hemen, horretarako antolatu ditugu, mahai inguru hauek, oinarrizkotzat jotzen ditugun gai batzuk eztabaidatzeko. Eta garrantzitsua iruditzen zaigu ere gure buruari galderak egitea. Horien artean, badago galdera bat, egin behar dioguna gure buruari, eta da, zer ez da aldatu, azken 10 urte hauetan. Badakit, Aieteko konferentzia eta gero hainbat galdera jarri zirela mahai gainean. Horietatik zeintzuk daude oraindik erantzun gabe. Gaur gonbidatu ditugun adituek lagunduko digute erantzun horietako batzuk aztertzen eta arakatzen. Eta bake prozesuei buruz 10 urteren ondoren, adibidez, garrantzitsua da eten bat egitea eta gure buruari galdetzea. Non egin genuen huts? Non ez genuen ikusi hobetu zitekeen zerbait, zer ez genuen ikusi eta zer egin dezakegu gauzak hobeto egiteko. Uste dut etenaldi horiek beharrezkoak direla gauzak hobeto egiteko. Indarkeria egoeretan berriro eror ez gaitezen gure gizarteetan. Horretarako bildu gara gaur hemen prozesuak aurrera jarrai dezan. Eta eskerrik asko guztioi ona etortzegatik. Hemendik zatozenei eta urrunetik etorri zaretenei ere. Eskerrik asko. Swapped. Bai, egun on guztioi, behin tokiak kokatuta, itzulpen eta aldibereko itzulpeneko kanalak eta bermatzeko egin behar izan dugu guzti hau. Ohore handia da gaur hemen duela hamarkada bat Aiete gertazedin lanean jardun ziren 4 pertsona biltzea. Horietako 3 Euskal Bake prozesuaren baitan mugarria izan den Aieteko konferentzia deitu eta antolatu zuten 3 eragileetako kideak ditugu, Conciliation Resources, Bergo Fundazioa eta Lokarri, bai eta gerora, abian jarri zen nazioarteko kontaktu taldeko kide bat ere. Europako azken gatazka armatuaren amaiera bideratu eta bake prozesua abian jartzeko
urrats ezinbestekoa izan zen Aieteko konferentzia, eta nik uste egun hauetan horren adibide argiak ikusi ditugula atzoko egunean zehar, arratsaldean zehar izandako hitzartzeetan. Atzo Aieteko jauregian bildutakoek aipatu zituzten prozesuaren nondik norako zenbait. 10 urte hauetan aldaketa handiak egon dira, bai Euskal Herrian, bai nazioarte mailan, eta nolabait ere atzera begiradako bat egitea importantea da ikusteko Jonathan Cohenek aipatzen zuen bezala ez bakarrik zertan huts egin ahal izan den, baizik eta zer ikasi dugun. Eta hori da hain zuzen ere gaurko mailan aipagai izango duguna. Bestalde, pandemiak mundu mailan eduki duen eraginak ere noski horrek guztia ere baldintzatu egin du, eta lan egiteko molde berrietara egokitu behar izan dugu, baina horrek ere nolabait ere froga moduan bizitzeko parada izan dugu. Bake prozesu guztiak bereziak direla jakinik, eta mota desberdinetako kontingentzien menpe daudela jakinda ere, bakegintzan jarduten diren aditu eta eragileek euren irakaspen eta esperientziak gatazka konpontzeko bidean jartzen dituzte euren jakitea eta euren ezagutza. Tokian tokiko gizarte eta eragilei dagokie berauek euren gain hartu eta egokitzea. Eta hortaz, gaur hemen aipatuko duguna izango da zeintzuk izan diren Aietetik jaso ditugun irakaspenak. Eta horren inguruan jardutea eskatuko diet nerekin batera mailan eserita daudenei. Hortaz, gurekin ditugu hemen, eta ordenean aurkeztuko ditut, gero itzulpen kontuengatik horrela behar delako. Andy Karl, hemen nire parean, gatazka konponketetan eskarmentu handiko aditua, 1984ean Conciliation Resources Fundazioko sortzaileetako bat, bai eta bertako zuzendari 2016 arte. Egun gatazka testu inguruetan lanean dihardu, besteak beste ekialdeko Afrikan eta beste toki batzuetan, tartean Ipar Irlandan, egia, justizia eta erreparazioa eta berriz ez gertatzeko bermeak kudeatzeko moduen inguruan. Bera, Aieteko konferentziako antolatzaileetako bat izan zen, eta hortaz bere lekukotza interesgarria zaigu gaurko mahai honetarako. Bere ondoan, Begonik Duduet, gatazken konponketan doktorea, eta nazioarteko hainbat agentzietan aholkulari jardundakoa. Aieteko konferentzia deitu zuen Berghoff Fundazioko kide da, 2005 geroztik, eta hortaz ere bide luzea du kontu hauetan, eta gatazka konponbideari buruzko teorizazio lana egindakoa da. Eta lehen aipatu du Jonathan Cohenek ze garrantzia izan duen ere, nolabait ere horren teorizazioak, mundu akademikoaren ekarpenak, gero praktikara nolabaiteko bi norabidetako bide baten aurrean gaude, ez? Adituak eta eragileen arteko elkarlan horretaz. Gatazka ondorengo gobernantza eta gatazka armatutik erresistentzia zibilerako trantsizioak aztertu ditu bereziki. Bere ondoan, Paul Rios dugu, zuzenbide eta giza eskubidetan formatua, eta 2006 eta 2015 bitartean Euskal Herriaren bakearen, akordioaren eta kontsultaren alde lan egin zuen, Lokarri sare herritarraren koordinatzaile eta antolatzailea izan zen. Gaur egun aholkulari independientea da, eta kanpo proiektuetarako aholkulari lanetan dabil, Kolonbian besteak beste Agirre Lehendakari Zenterren eskutik. Eta 2011an ere, Aieteko konferentzian erraztaile izan zen bai eta antolatzaileetako bat. Eta azkenik, nire ondoan, Alberto Espectorowski dugu, politologo uruguaiar israeldarra, hainbat bake prozesuetan aholkulari jardundakoa, besteak beste Camp Davideko akordioetan. Tel Aviveko Unibertsitatean zientzia politikoetako irakaslea izan da, eta 2011az geroztik Brian Currin buru zuen nazioarteko kontaktu taldeko kide izan zen, eta gertutik jarraitu du ordutik Euskal Bake prozesua. Mahai ingurua parte hartuko dute hizlariek, eta gero ondoren irikiko dugu tartetxo bat galderak egiteko, galderak foro sozialak antolatutako ekimenetan ohikoa den moduan idatziz jasoko ditugu, hemen ibiliko da eneko hor zuen eskubitara
berari pasatu galderak, eta maiko kidei bideratuko dizkiegu. Eskertuko genizueke ere, galdera zehatza baldin bada hizlari jakin batentzat, hori horrela adieraztea eta galderak ere ahalik eta modu zehatz eta argienean adieraztea. Bai. Eta hortaz, besterik gabe hasiera emango diegu mahai inguruari. Ikusten dugunez, hemen ditugunak ibilbide oparoa duten hizlariak ditugu, eta nik galdetu nahi nizueke zuetako bakoitzari, markatu, zain naiz hitz egiten di bakarrik maskarillakin. Zuetako bakoitzari Aieteko konferentziara nondik nora heldu zineten, alegia nola iritsi zineten Aieteko konferentzia, mugarri importantea bihurtu zen Aieteko konferentzia horretan parte hartzera. Eta zurekin hasiko gara, Andi. Thank you. Thank you, and thank you for the invitation to be part of this. Eskerrik asko, eta eskerrik asko hemen egoteko aukera emateagatik. Jonathanek esan bezala, Conciliation Resources, abian jarri zenean, gure helburu nagusien artean ikastea zegoen. Ikasi egin nahi genuen 80ko hamarkadan, hasi ginen argitalpen batzuekin. Artikulu batzuk argitaratu genituen, Ipar Irlandari buruz, gaztelaniara itzuli ziren, eta Gernikako prozesuan parte hartzeari ziren pertsonei helarazi genizkien, besteak beste. Horrela seginen lanean, eta jarraitu genuen pertsona horiekin harremanetan egoten. Uste 2007an izan zela, gonbidapena jaso genuela, hausnarketa prozesuetan parte hartzea ezker abertzalearekin, eta bertan hausnarketa prozesuetan murgilduta zeuden etorkizunaren inguruan, eta etorri ginen gu ere haiekin hitz egitera, eta pixka bat azaltzera zer ikasi genuen guk munduko beste leku batzuetan, eta noski ikastera, Jonathanek esan duen bezala. Eta Aieteko konferentziaz hitz egiten hasi zenean, eragile asko, zauden eragile sozial asko, bertako asko, eta guk ez genuen pentsatzen, gu ere hor egongo ginenik erdigunean bagenekien funtsezkoa izango zela, Euskal Herriko prozesuarentzat, eta azken batean hor egon ginen, jakin gabe ere oso ongi zein izango zen gure ekarpena. Denbora pasatan noski argi geratu zen, eta baita ere amaierako deklarazio hura egin zenean. Nire kasuan ere atsegin handia da, hemen egotea azken hamarkada honetan ikasitakoa hitz egiteko. Eta ni konferentzia bera baino urte pare bat lehenago, hasi nintzen lanean, honetan, eta Donostiara etorri ginen urtebete lehenago mintegi bat egiteko. Eraldaketa prozesuei buruzko mintegia izan zen, gatazken ebazpenari buruzkoa, Hego Afrikako gonbidatuak ekarri genituen, eta gero ere, argitalpen bat egin genuen Euskadiko protagonistei buruz, egindako negoziazioen porrotari buruz, eta garai hartan ere Ipar Euskal Herrira joan ginen, eta han ere beste bilera bat egin ahal izan genuen, eta bilera hartan kontraterrorismoaz eta horrelako politikez hitz egin genuen, ez da, garai hartan gertatzen ari ziren gauza hori ez. Lokarrik gonbidatu egin gintuen, han egoteko. Lokarrin 2009an hasi ginen, parte hartzen, Brian Corrin Hego Afrikako abokatuak gurekin harremanetan jarri zelako, lanean ari zelako,
ezker abertzalean egiten ari zen aldaketa estrategikoan. Laguntza behar zuen ura ezagutzera emateko eta baita ere gainerako alderdi politikoekin lantzeko bake prozesuari beste ekarpen bat egiteko. Nazioarteko taldea sortu zen Y comenzamos a darles apoyo técnico. eta harremanetan jarri ginen ere espektoroskirekin eta laguntza eta bitartekaritza lanetan egon ginen gauza bera egin genuen ere suetena egiaztatzeko nazioarteko batzordearekin garai hartan Ramani Callingham zegoen haren buru gisa eta garai hartan ere jaso genuen agindua antolatzeko Aieteko nazioarteko konferentzia. Labur bilduz, gu baginen erakunde soziala, aktivistak biltzen zituena, eta bitartekaritza eta lankidetza zereginetan parte hartu genuen nazioarteko erakundeekin, nazioarteko bitartekariekin. Alberto? Thank you very much for the invitation. I'm very proud to be here. Eskerrik asko gonbidapenarengatik, atsegin handia da hemen egotea eta honen parte hartu ahal izana. Briani esker, nirekin harremanetan jarri baitzen bera, parte hartu nuen gonbidapena egin zidanean nik baiezkoa eman nion, argi sentitu nuelako parte hartu nahi nuela prozesu honetan. Gertukoa sentitzen nuelako. 6 hilabete eman nituen Euskal Herriko Unibertsitatean eta horregatik nolabaiteko gertutasuna sentitzen nuen ere. Horrela hasi nintzen parte hartzen. Eta nire ustez garrantzitsua da inplikazio hori, lan aktiboa egitea. Eta ni zientzia politikoetan naiz aditua, ez gatazken konponketan. Garai hartan ez nekien ezer edo ia ezer gai horri buruz. Beraz, ni ez nintzen aditua horretan, naiz eta noski banuen nire ekarpena egin teoria politikoari buruz. Xlobo Benavidekin lan egindakoa nintzen, palestinarrekin negoziazioetan, eta hori zen pixka bat nik gatazken konponketan nuen eskarmentua. Noski, zerbait ikasi nuen, ikusi nuen zer nolako tratamendua ematen zitzaion, nola prestatzen zituzten, adiskidetze prozesuak, eta ezakite lortu nuen ala ez, baina nire ekarpena hori izan zen. Erantzun dezala, bere iritziz, zeintzuk izan dira, zure iritziz handi, zeintzuk izan dira Aieteko irakaspen nagusiak? Bai? So I knew you were going to ask me this question. Bai, banekien galdera hori egingo zenidala, bai. Susmoa banuen eta horregatik pixka prestatuta ekarri dut erantzuna. Aieteko konferentzia egin aurretik asko egin zen. Lan handia zegoen eginda eta Berghoff Foundationen dokumentatuta dago egindako lan horren zati handi bat. Beraz, bagenuen zerbait ikasita Aietera iristerako. Zer ikasi dugu? Azken hamarkada honetan, badaude irakaspen batzuk lotuta daudenak eztabaida prozesu horiekin, ez da? Hemen eztabaidak egin dira, iraganari buruz, etorkizunaren eraikuntzari buruz, eta ezagutzen nauzuenok, badakizue edo entzungo zenuten, nire iritziz 3 dimentsio edo 3 alderdi daudela bake eraikuntza prozesuetan.
Alde batetik, badago barne maila hori zure etxean, zure mugimenduan, zure elkartean, eta hor dira gauzak zailen, hor dira mingarriak, eta hor gatazka konpontzea zailagoa izaten da. Bigarren maila edo bigarren alderdia da gatazkak konpontzea beste pertsona eta beste talde batzuekin. Eta helburu batzuk partekatzen direnean, eta beste eremu batzuetan leian zaudetenean. Eta hirugarren maila edo alderdia litzateke oposizioarena. Eta hor aurkitu behar da zer dagoen komunean bake prozesu bat eraikitzeko. Aiete mugarri bat izan zen, baina Aiete baino lehen ere gauza asko egin ziren 3 alderdi edo maila horietan. Eta guztiak ezinbestekoak izan ziren adostasunera iristeko. Barne mailan, gauzak pixka bat txukundu egin ziren, antolatu egin ziren, eta hori funtseskoa izan zen Aiete gertatzeko. Aukerak egon ziren ere hausnarketak egiteko eta harrezkero horretan sakondu ahal izan dugu. Azertu dugu, adibidez zer nolako harremana egon zen, Espainiako estatuarekin, atera gara gure konfort eremutik, eta bake prozesuetan parte hartzen dugunok, badakigu, kanpotik parte hartzen dugunok neutraltasunez jokatu behar dugula. Ezin dugula alde baten edo bestearen alde agertu. Eta batzuetan, badakigu ere, funtsak iristen direla eta horrek ere eragin bat izan dezakela. Zer gertatu zen Euskal Herrian? Euskal Herrian, bazeuden alde batetik lortu nahi ziren edo defendatzen ziren helburu batzuk, baina gure erakundean, esan bezala, batez ere, arreta jartzen dugu ikastean, eta Euskal Herriko gatazkaren kasuan erronka zen preskripzioarena. Adibidez, terroristen zerrendena, ez da? Hor, adibidez, bazegoen informazio bat, eta helburua zen beti aukera eskaintzea indarkeriatik ateratzeko, eta hori leku batzuetan ilegala da, legeak debekatu egiten duelako. The legal risks were real and transnational, and they were transnational and long-term. Onartu egiten genituen arrisku legalak maila transnazionalean ere bai. Praktikan, hauxe egin behar genuen. Aztertu zehatz-mehatz, ze parte hartzaile gonbidatuko genituen, ze ekitalditara, ze bileretara, eta esate baterako elkarrizketarako aholkularitza taldea ez dago hemen, baina beraiek ere badakite zeri buruz ari garen hitz egiten jakiteko ze arrisku genituen aurrean, Brian, Karin, edo beste hainbat nazioarteko lider Aietera etorri zirena, Kofi Annan ere bai. Guk denok onartu genituen arriskuak zeudela. Baita ere Berghoff fundazioak ere bazekien arriskuak zeudela tartea. Justizia eta bakea denek parte hartu genuen, guztiek ausardia izan genuen arrisku horiek gure egiteko. Eta euskal esperientziak erakutsi digu, noski, terrorista zerrendak direla errepasatu beharrekoak. Eta zerrenda hauek tresna politiko bat dira eta ez dute zer egiten gatazka konpontzen laguntzeko eta erronka izaten jarraitzen dute gaur egun. Beste irakaspen bat baino gehiago gustatuko litzaidake aitortzea laguntzaile nazioarteko hauek guztien integritatea nolakoa zen, baina arriskuak ere esan nahi nuke ez genituelako bakarrik izaten, baizik eta adibidez Paulek ere bai eta beste ekintzaile batzuk ere Euskal Herrian hautatu zutenean bide honetatik joatea. Eta hemen ikasi dudan zerbait da nazioarteko gatazka batean, gatazka armatu batean, normalean
nazioarteko zuzenbideren arabera badaudela arauak errepresalien aurka doazenak eta bakeraren ekintzaileen aurka egiteko, baina nazioarteko gatazketan ez ditugu horrelako babesik. Ez dago horrelako babesik. Hau da, Josu Ternera dugu, esate baterako. Josu Terneraren kasua azkenan absolbitu egin zuenak Frantziar auzitegi batek duela hilabete gutxi. Nik uste dut gauza horiek asko esaten digutela, ekintzaileek bizi dituzten arriskuei buruz, bakearen autua egiten dutenean. Josu Ternera absolbitu egin zuten, eta horrek zerbait positibo esaten du bere ausardiaz, bere adiskiden ausardiaz ere. Asko esaten du, eta epaileak esan zuen argi eta garbi negoziazioetan parte hartzea, bileretan parte hartzea, gatazka armatu bat amaiarazteko, hori ez dela terrorismo ekintza bat. Hori oso argi esan zuen epaile frantziarrak, ez da onargarria negoziatzaileak eta ekintzaileek ez dezaten babes oinarrizko hori izan, eta hori oraindik ere oztopo bada beste talde batzuetan. Oraindik ere negoziazioetan sartuta daudenak indarkeriarekin amaitzeko, eta nik uste dut hau oso garrantzitsua dela eta kontutan hartu beharrekoa esate baterako. Negoziazioetan, eta gatazka baino gehiago, Espainiako estatuan eta Kataluniako gobernuaren artean ez da gatazka armatu bat, baina bermatu beharra dago babesa dutela negoziazioan sartuta duten guztiak. Eta ikusi dugu ere, haien parte hartzea prozesu honetan zigor ondorioak izan dituela. Beraz, ez da onargarria arriskuan jartzea negoziazioaren autua egiten dutenak eta elkarrizketaren autua egiten duten pertsonak, eta nik uste dut alde guztiak nolabait sistemaren bat adostu beharko dutela ekintzaile hauek babesteko. Beraz, ari gara 3 domeinu hoiei buruz, 3 esparru hoiei buruz hitz egiten, hau da, bakearen alde lan egitea taldeen barruan, hau da, mugimenduen barruan, eta gero dugu borondate hori arriskuak hartzeko, eta hau guztia oso zaila da, baina gero ere badugu kanpoko arrisku bat, kanpotik datorrena noski. Eta hauek dira ikasitako irakaspenetako garrantzitsu batzuk, eta azken ondorio bat egiten esaten usten baldin badidazue, esango nizueke estrategia desberdinak daudela, egon zirela garai hartan, eta horrek ekarri zuen Aieteko konferentzia ospatzea. Eta naiz eta Espainiako estatu oso zail bat izan aurrean, estrategia horrek funtzionatu zuten, eta estrategia horiek ekarri dute eraldaketa bat, begiazko eraldaketa bat, eta horrek Euskaldun guztien bizitzak aldatu ditu. Eta azken hamarkadari erreparatzen badiogu, ikus genezake eraldaketa prozesu hori nola gertatu den urteetan barrena. Hau da, ikusi dezakegu kamara geldoan ikusiko bagenu bezala. Hau da, balde batetik dugu adierazpena 2011an, gero armagabetzea etorri zen, gero eta disolbatu zen 2018an, beraz aurrerapen asko egon ziren eta lortu ditugunak azken urteetan, gauzatu egin durenak, gero baditugu ere alderdi politikoak, Bildu, Bildu, gaur egun legezkoak dira, eta publikoaren babesa dute, erbesteratu batzuk itzuli egin dira, eta gero autonomia erkidegoko gobernuari iritsi zaio espetxeen eskumena bere eskuetara. Beraz, asko lortu da 10 urteetan, hamarkada luzea izan da, oso gogorra izan da ere bai, baina aurrerapenak ikaragarriak izan dira ere bai, hori kontutan hartu behar da. Eta gainera, adostasun global bat egongo balitz jakiteko nola amaitu gatazka armatuak eta nola ekarri bakea, adostasun hori zuek berridatzi duzu egin duzuen lanarekin hemen Euskal Herrian. Eta nik uste duzuen adibidea eredugarria dela, jakiteko nola eraiki bakea. Beste modu batean planteatuko dut galdera gisa. Euskal kasua izanetik adibide bat, jakiteko nola eraiki daitekeen bakea modu alde bakarrekoan akordio politiko bat egon gabe, nire erantzuna izango litzateke ez. Eta azken inspirazio gisa edo nik atera dudan ondorio bada, prozesu horrek ez duela zer ikusirik
alde bakarreko prozesu batekin. Ez da prozesu alde bakarreko bat. Hau da, adibide bat jakiteko zer lortu daiteken pertsona asko eta organizazio askok batera lan egiten dutenean, ez mugimendu bakarrean, baizik eta lankideak diranean eta taldean lan egiten dutenean, helburu komun bat erdiesteko. Eta denborarekin, lanean, denok elkarrekin lan eginez, ikus dezakegu nola irits daitekeen bultzada bat izatea, bultzada geldi ezin bat izatea gainera. Eta zuek bilatu duzue gatazka modu baketsuan ebazteko modua. Eta organizazio baten izenean, nik nazioarteko organizazio baten izenean hitz egiten dut, eta baita ere beste nazioarteko organizazio batzuekin lan egin dugu. Ez lehiatzeko, bezik eta lankidetzan jarduteko, eta hori da hemen egin duzuena. Beraz, horrela lan egin behar dugu etorkizunean, lankide izan behar dugu, kooperatu behar dugu, pertsona desberdinen artean eta organizazio desberdinen artean. Gatazka armatuak urakanen antzekoak dira askotan, eta sarritan beren dinamika sor dezake, dinamika komplexua, autosostengarria, eta hor jarraitzen dute beren suntsipen gaitasun handi horrekin. Eta nik hemen ikasi dudana, da nola ekarri aldaketa baketsu bat, indarkeriaren antzera aldaketa baketsuak ere bidearen araberakoa ere badela. Eta beti ere lider politikoen mende dago, askotan, nazioartekoetan, tokikoetan, zenbat eta denbora gehiago lan egin pertsona hoiek elkarrezketa bultzatzeko, orduan eta iraunkorragoak izango dira lortzen diren aldaketak. Eta beraz, erabaki guztiak, erabakigarriak izan zirenak, haietik aurretik hartu zirenak. Eta prozesu honek guztiak ekarri du bakearen urakan bat sortzea, bakearen zurrunbilo bat sortzea. Eta gatazka oso ilun bat bihurtu duzue zerbait oso positibo. Eta gainera aukera berri asko ireki dituzue. Eta zuek denak nola elkartu zineten aieten duela 10 urte eta ze ahalmen izan zuen lankidetza horrek, hori da nik ikasi dudana, hori da nirekin gelditu dena, eta eskerrik asko parte izaten usteagatik. Eskerrik asko. Yes. So, 10 years ago at the Ayete conference, Duela 10 urte Aieteko konferentzian ez genuken imaginatu ere egingo ze gertatuko zen urrengo hamarkadan. Denek bagenuen itxaropen bat, Aieteko adierazpenak bultzada berri bat sortuko zuela bake prozesuaren alde, Espainiako estatuaren eta etaren alde, baita ezker abertzalearen artean ere, eta burutu egingo zela nolabait akordio truke bat eginez, eta behar bada hurbiltze bat ere lortuko zela, eta hori etzen gertatu, hori denok dakigu. Eta ze gertatu zen orduan? Ze gertatu zen? Bake prozesu bat sortu zen, batere konbentzionala etzena, gora berasko izan zituen prozesuak, eta egia esan, lezio asko ikas daiteke prozesu horretatik. Ari naiz bitartekariez, ari naiz eragile desberdinez, bakea erekitzeko orduan mundu osoan. Atzo entzun genuen eta egia da gatazka guztiak bakarrak direla, eta ez dagoela euskal eredu bat erreplikatu daitekena munduako beste bazter batean, baina bai dira hainbat elementu oso garrantzitsuak direnak, eskentzen digutenak nolabaiteko inspirazioa. Elementu horietatik asko ikas dezakegu. Esate baterako blokeoa sortzen danean, hau da, alde batek baztertu egiten duenean bakea erekitzearen ikuspegi bat edo ukatu egiten duenean gatazka politiko bat egon ere badagoela. Eta askotan privilegioa izan dut, hemen Euskal Herrira etortzeko, eta parte hartu izan dut mota honetako bake foroetan, eta segurenez asko kentzungo didazue esaten, oain izango dudana, baina laburtu behar balin batut azken 10 urteetan ikasitakoa, nik 2 irakaspen gako aipatuko nituzke. 2 irakaspenik erabiltzen ditudanak edo aprobetxatu egiten ditudanak gatazketan lan egiten dudanean beste herrialde batzuetan. Irakaspen batek du persistentziarekin eta sormenarekin du zerikusia, eta bigarrenak du inklusibitatearekin zerikusia. Az gaitezen sormenarekin eta berrikuntzarekin. Nik Euskal Herrian ikasi nuen gauza berri hori, elkarrezketa mota guztien artean,
eta negoziazioetan ikasi nuenean, gizarteak bakea eskatzen duenean, gizarteak galdatu egiten duenean, bakea modu duinean, naiz eta bake prozesu negoziaturik ez egon estatuan egin ditekela. Hemen Euskal Herrian lortu egin zen hori elkarrezketaren muina aldatuz, elkarrezketaren ikuspegi aldatuz. Jadanik etzen elkarrezketa bat gobernu zentralaren artean eta beste aldeen artean modu blokeatuan. Aldatu egin zen eta elkarrezketa alde anitzetakoa bihurtu zen edo eremu asko sortu ziren gizarte zibilaren artean, alderdi politikoen artean, euskal gizartearen artean, espektro politiko guztia parte hartu zen eta askotan etako militanteekin ere bai. Beste elementu bat, sormenari dagokionez, eta hemen ikasi nuena euskal prozesu honetan, izan zen, elkarrizketa politikoak batazkan dauden gai funtsezko buruz, adibidez, euskal identitatea, euskal abertzalearen gatazkak. Negoziazio hauek blokeatzen direnean, posible da aurrera egitea, elkarrizketaren bitartez, eta adostasuna sortuz. Oinarritzen balin bagara bintzat gatazkaren ondorioetan. Eta giza alderdietan. Gatazkaren giza alderdietan normalean, prozesu tradizionaletan, gai hoiek azkenean tratatzen dira akordio batera iritsi ondoren. Faktore politikoei buruz akordio batera iritsi ortez muinean dauden gai hoietan. Naiz eta blokeoak egon hemen euskal prozesuan bide ofiziale horretan, negoziazioetan aurrera eginda beste fronte batzuetan. Eta beti ere hori posible izan da foro sozialari esker, etaren armagabetzeari esker, presoi esker, adiskidetzeari buruz, oso aurrerapen handia eginda beste fronte batzuetan. Eta muinean zeuden faktore politikoak oraindik ez dira konpondu, edo ebatzi, baina behar bada politika konbentzionalarekin lortuko da horiek konpontzea ere bai. Eta gero bigarren irakaspen batez zerikusia du inklusibitatearekin. Hau da, nork du jabetza, norena da prozesua. Handik ondo esan duenez, independentziaren aldeko indarrak Euskal Herrian, beren burua behartuta ikusi dute, bere planteatzera ebazketa baten pausuak. Eta ikasi dute beste bide bat, desmilitarizazio bide progresibo bat ikasi dute beste eragile batzuen laguntzarekin, Estatu frantsesa, Euskal Erakundeak eta Euskal Gizartearen laguntzarekin oro har ere bai. Eta nire kideak esan duen bezala, nik uste du lehen maila izango litzatekela barne inklusibitatea ezker abertzalean. Elkarrizketa hori eman zen, aiete aurretik hasia zen, eta gero ondoren ere jarraitu zuen. Ze oso garrantzitsua da barne adostasun bat iristea une oro. Eta lider hauek horren besteko ausardiarekin erabaki zutenak beste bide bat hautatzea edo ebazketara iristea bake bidea erabiliz, garrantzitsua zen guztion adostasuna izatea mugimenduaren barruan, garrantzitsua zen bermatzea parte hartzaile guztiek parte hartzezaketela erabaki horietan, organizazioa desegite horretan, eta soluzio bat bilatze aldera. Eta oso prozesu garrantzitsua da. Eta horri esker posible izan zen etaren desegitea 2019 garren urtean. Eta gero, maila politikoan inklusibitateak ere esan nahi du bermatu egin behartzela alderdi politiko guztiak ados egotea, eta hori gauzatu egin zen Baionako adierazpenean. Eta benetan harrigarriena dena eta positiboa da alderdi politiko guztiek gonbidapena onartu zutela biltzar horretara joateko. Eta oraindik ere akordioan jarraitzen dutela, eta inklusibitatea ere gertatu zen gizarte mailan. Ze niretzat ere irakaspen oso garrantzitsua izan da, ze euskal gizartea gai izan da, modu inklusiboan sustatzeko, eta jarraitu du izaten eragile nagusia bake prozesuan. Eta hemen gogora etortzen zait esate baterako lokarrik lideratutako ekimen batzuk. Eta hemen baita ere bake bidea dugu, alderdi anitzeko plataforma, eta hainbat foro sozial 2013 aurrera antolatu direnak, eta ekarri dutenak
elkarrizketa nazional bat sortzea eragile guztien artean Euskal Herrian, eta ondorioz prozesua herriarena da. Hau da, foro soziala bihurtu da egitura iraunkor bat, hori 2013an gertatu zen. Eta foro horrek proposamen espezifikoak egin ditzake, blokeatze horiek gainditu alizateko eta horrela prozesuarekin aurrera jarraitu alizateko. Hau da, arrakasta izateko ere bai ari naiz pentsatzen, bakearen artisauen kasuak beraiek izan ziren azken batean desarmearen tresna bat, eragiketa horren tresna bat. Eta horixe da hemen gertatu dena. Zeren eta eragile militarrak, segurtasun eragileek erantzunkizun hori utzi zuten, armagabetzearen ahalmena utzi zuten gizarte zibilaren esku, hori gauza aparta izan zen, hori ez da askotan gertatzen munduko beste alderdi batzuetan. Eta horrela iristen naiz inklusibitatearen azken elementura. Hau da, nazioarteko inklusibitateaz ari naiz. Nik uste dut gizarte zibilak Euskal Herrian eta eragile politiko euskaldunak oso inteligentak izan direla, nazioarteko elkarteak gonbidatu dituztelako, nazioarteko irudiak edo figura gonbidatu dituztelako lekukoak izatea, ikusteko ze urratsak ematen ari ziren bake prozesuan. Eta norbanako bakoitzari utzi diote, erakunde bakoitzari utzi diote bere indarretik ekarpenak egiten, eta bere ahalmen horretatik, esperientzatik ekarpenak egiten, denek laguntzeko bake prozesu horretan pentsatzen ari naiz, adibidez nazioarteko kontaktu taldean, Brian Curryren lidergoan, Dialog ere bai, elkarrezketarako talde, aholkularitza taldea, beste erakunde batzuk ere ditugu parte hartu dutenak, eta diplomazia lanak egin dituenak Espainiako estatuarekin, gero baita ere beste erakunde batzuk, nire erakundearen antzero, Berghoff instituzioak, eta bakoitzak bere ikuspegitik lagunduz eta bakoitzak bere esperientziatik lagundu dute, pixkanaka bultz egiten prozesu honetan eta aurrera jarri dezan. Eta noski ere euskal ekintzailei lagunduz, hoiek bai ziren benetako protagonistak bake prozesuan. Orain bermatu behar dugu, inorez dugula atzean uzten urrengo urratsetan. Aipatu dugu jadanik norbanakoen rola, hau da, arriskua hartu zuten pertsonak bakea bilatzeko eta orain beren prezioa ordaintzen direnak. Josu Urrutiko etxea esate baterako eta beste batzuk. Haren ez pentsatzen ere presoengan. Borondate honeko keinu bat merezi dutenak botere judizialaren aldetik Espainian eta Frantzian. Beraiek ekarpenak egin dezaten gizarte bat eraikitzeko orduan, bakean biziko den gizarte batek ero ere ez pentsatzen biktimengan, oraindik ere aitortza oso baten zai daudela beren sufrimenduaren toinazearen aitortza bat erronka asko ditugu eskuartean, baina datozen mainguruetan hitz egingo da horri buruz. Eta horrekin bukatzen dut nik ikasitako irakaspenekin, baina nik izandako irakaspenak bakarrak izan dira eta inspirazio iturri izan dira. Bakearen arloan lan egiten dugu mundu guztiarentzat, pertsona askorentzat mundu osoan. Beti erabiltzen ditut hemen ikasitako irakaspenak munduaren beste bazter guztietan, eskerrik asko. Zure txanda da. No es que me haya quedado sin el guión, pero no. Ez dakit dioirik gabe gelditu ote naizen, gainera... No lo hemos preparado, Veronik y yo... Veronik eta nik ez du elkarrekin prestatu, baina bere argudioari jarraituz, inklusibitatea hitz egin du, eta uste dut, Aiete aurretik gertatu denarekin, bat eginez, eta inklusioak ardatz hartuta. Gutxi gogoratuko duzuez Aieteko argazkia da, nazioarteko liderren argazkia, han daude eskaileretan, eta konferentzia egun balenago hasi zen, urriaren 16an hasi zen hain zuzen ere, igande batean antolatu zen, eta topaketa bat antolatu genuen nazioarteko bitartekarien artean. Ez banago oker, Brianek eta Albertok parte hartu zuten, eta elkartu egin ziren Euskal Gizarteko Zibilaren ordezkariekin, bakearen eta giza eskubideen aldeko gizarte erakundetakoekin, unibertsitate komuniteko kideekin, eta kultura munduko erreferenteekin bildu ziren horrekin, Euskal Gizarte osoa konferentzian parte hartzera bultzatu nahi genuen.
Eta eraberean konferentziaren arrakastarik handienetako bat gure historian inoiz izan ez den aniztasuna biltzeko gaitasuna izan zen. Ze aretoan Euskal Autonomia Erkidegoko, Nafarroako eta Iparraldeko ia alderdi eta sindikatu guztiak egon ziren. Eta inoiz ez genuen espazio bera partekatu bakearen eta bizikidetzaren aldeko konpromiso kolektibo batean. Eta uste dut horrekin guztiarekin prozesu inklusibo bat bultzatu nahi genuela, non sektore soziopolitiko guztiek beren lekua izango zuten. Prozesuaren partaide eta protagonista esentituko zirela batzuetan, kosta egiten zait itzultzea ere, Beronikek ere esan du, gaztelaniera itzultzea ere kosta egiten zait esatea, baina nahi genuen sentitu protagonista eta prozesuaren jabe izan nahi genuen. Ze kanpoan uzten balin badezu norbait, gero oinarria jartzen dituzu porrota izan dezan. Eta bakearen iraunkortasuna guztiak ordezkatuta eta entzunda sentitzea eskatzen du. Eta nik uste dut horixe lortu egin zela. Bigarren irakaspen bat ere, nazioarteko facilitatzaileen garrantzia. Eta, nahita esaten dut, facilitazioa hitz egiten dut eta ez bitartekaritzaz, atzo hitz egin zen bitartekaritzaz jauregianik, zalantza ditu bitartekaritza neutralaren eraginkortasunari buruz, baina zuek zarete adituek eta zuek dakezue nik baino gehiago, baina zalantzak ditut horren inguruan. Baina bai egiaztatu izan dut urte hauetan, nazioarteko facilitazioaren garrantzitsua izan dela, jakina Brian, Alberto eta harremanetarako nazioarteko taldeko gainerako kideak adibide garrantzitsuak izan dira. Haien funtzioa bikoitza izan baitzen. Alde batetik, alderdiak hitz egitera bultzatzen zituzten. Askotan, bisitan etortzen zitzaizkigunean eta alderdi politikoekin biltzen zirenean ikusten zuten, asteak zera matzetela hitz egin gabe elkarren artean. Eta haien gomendia beti berbera zen. Komunikazioa berriro hartu behar duzu. Eta horrela gertatu izen, beren bisitaren ondoren, kontaktuak berriz ere hasten ziren haien aholkuei jarraikiz. Eta beraz, haien bultzada erabakarria izan zen, elkarrizketa geldirik ez egoteko. Baina egin zuten lanak ere beste bertute bat, beste ezaugarri positibo bat zuen. Hau da, alboko pentsamendu laterala esango genuke, azalduko du zesan nahi dudan. Indarkeriaren eta gatazkaren egunerokotasuna murgilduta gaudenentzat oso zaila da beste perspektiba bat izatea, eta askotan iruditzen zaizu horma zeharkazin bati aurre egin behar diozula, etengabe ez dauzula inolako aukerarik. Nazioarteko bideratzaileek lagundu ziguten perspektiba izaten, ze arazoari beste ikuspuntu batetik begiratzen lagundu ziguten. Horregatik esaten dut albokoa dela, eta lagundu ziguten ere irtenbide irudimentsuak aurkitzen. Beste bake prozesu batzuetan izandako esperientziaren ondorioz, eta uste dut ez garela oraindik jabetzen zuen laguntza izateak ze luxua izan zen guretzat, ze egokia izan zen guretzat momentu komplikatuetan. Eta behar badakuk gure kabuz ez genuen izango gaitasun hori egindakoa egiteko zuen laguntzari gabe. Hirugarren irakaspen bat izango litzateke eskualdeen bultzadaren garrantzia. Batzuk entzungo duzue hitz hori eskualdea, regional, erabiltzen den hitz teknikoa honelako egoeretan. Gure bake prozesua, ez da gobernu nazionala parte hartu nahi ez duen egoera bakarra munduan. Ez da bakarra, gu ez gara horretan bakarrak, eta gure kasuan prozesu berritzaile bat garatu dugu. Non protagonismoak, Beronik eta handik esan duen bezala, gizarteak berak izan zuen, baita ere alderdiek eta erakundeek. Eta ingelesetan da bezala, it takes two to dance tango. Bi pertsona berdira tango bat dantzatzeko, bakearekitzeko orduan ere bai noski. Eta baita ere bake prozesu hori eraikitzeko, eta gure kasuan gobernuak dantzatu nahi zuen ez gero, gizarteak dantzatu zuen. Eta bigarren dantzari gisa agertu zena. Hildo horretan, azpimarratu nahi dut oso garrantzitsua dela gure gobernu eta erakunde propioak izatea. Ze gobernuaren inakzio horren aurrean, teknikoki eskualde gobernuak deitzen direnak izan dira lekukotza hartu dutenak, ala nola Eusko Jaurlaritza, Nafarroako gobernua edo Iparraldeko mankomunitatea. Zeinek beren ekintza eta euskarriekin une garrantzitsuenetan babes
babesa eman baitzieten inakzio hoiei, eta egoera askatzeko ekimena ere hartu baitzuten, eta ez ahaztu behar, ze hemen hainbat pertsona daude udaletxetatik datozenak, eta beraz ez ahaztu behar udal askok elkarrizketa eta deskitze prozesuak bultzatzeko egin zuten lan horretan. Laugarren irakaspena izango litzateke etika estrategiaren aurrean, edo versus estrategia. Badakite ez dela sekretu ba, ni bakezalea naiz, uste dut indarkeria bidegabea dela eta giza duintasunaren arkoa egiten duela, eta hori da nire jarrera etikoa, eta uste dut gure herritarren zati handi batena ere hori dela. Posizionamendu etiko berbera dugula, baina asko eskatzen bagenuan ere, eta ketzuen indarkeria, eta haren etika bestelakoa zen. Beren ondorioak ateratzen zuten bere etika, eta haren etika desberdina zen, eta zentzu horretan, jende askori entzutea gustatzen ez bazaie ere, sektore politiko askori, uste dut egokia izan zela estrategia jorratu zen, aukera berriak sortzeko bake prozesuan. Hau da, eztabaida etikoarekin jarraitu ordez, bestalde ezinbestekoa, baina inoraz eramaten ez gintuena, gogo eta estrategiko bat egin zen. Etari eta ezker abertzalei planteatu zitzaien hausnarketa estrategikoa gehitu zitzaien. Eta bi galdera, indarkeriak haien helburu politikoera hurbiltzen altzituen hori zen galderetako bat. Eta beste galdera zen, indarkeriarekin bake prozesu berri bat bultzatzeko baldintzak jartzen ziren. Eta nik uste dut oinarri horien gainean hausnarketa eraikitzaile bat egin zela. Ze posible zen ala egitea, eta arlorretan zalantzarik gabe ezker abertzalearen lidergoa funtsezkoa izan zen eztabaida horri azken ondoriotaraino heltzeko. Eta bosgarrenez, azken irakaspen gisa nik adieraziko nuke bakearen aldeko ekosistema bat bagenuela. Eta saiatuko naiz nire burua azaltzen. Gertatu den guztia aieteko konferentziatik indarkeriaren amaiera arte eta aurreko edo ondorengo urratsak erela ez zirela hutsean eman, ez ziren alperrik eman, ez ziren bapatean gertatu. Urte askoan euskal gizartearen zati handi bat indarkeriaren eta giza eskubideen urraketen aurka mobilizatua zen jadanik. Gizarteak bereak ere elkarrizketarako espazioak bultzatuak zituen eta hoiek erakutsi zuten indarkeria ez zela saiestezina aitzitik indarkeriarik gabeko alternatiba demokratikoak batzeudela gure arteko desberdintasunak kudeatzeko. Horren guztiaren ondorioz, gizartearen gehiengoak indarkeriaren amaiera babestu zuen, baita ere elkarrizketa giza eskubideak eta biktimen babesa ere bai. Eta hori zen 2011 baino lehen zegoen egoera gehiengo sozial handi bateko oso argi zuelako. Beraz, ez da indarkeriaren amaiera desiragarria zela, baizik eta indarkeriaren amaiera alabeharrezkoa zen gizarte honen aurrean. Ezinbestekoa zen, eta nik uste dut aieteko konferentzia alegin kolektibo hoien guztien gailurra izan zela, pastelaren ginga izan zela. Eta ziur nago prozesua irankorra izan dela, ez duela portekin neurri handi batean gure gizarteak jada egina zuelako gure aniztasuna modu baketsuan kudeatzeko eszenatoki baterako bidea egina zuelako, eta jasangarria izan da atzean bazegoelako gizarte bat aspaldidanik gehiengo batean kudaketa baketsu bat eskatzen zuela gure aniztasunean, eta azken adibide bat jartzeko bukatzeko lurra emankorra zen, ongarritua zen jadanik aspaldidanik, etzen hasia jadanik ere indazegoen aspaldidanik, eta hauek dira nire gogoetak irakaspenen inguruan. Eskerrik asko. Paul, Alberto, su turno. Thank you very much. Would you prefer in English or Spanish? Whatever is better for you. Well, thank you very much for the Zer itzen godu gaztelaniaz edo ingelesez? Nahi duzun bezala. Ongi. In certain ways, I'm not going to elaborate at the Eskerrak eman nahi dizkiet, denei esan dituztenengatik, aipatu dituzten puntuengatik. Uste dut nolabaiteko esparru teorikoa ematen digula. Eta badaude, nik baino azalpen hobeak eman dituztenak. Dena den, ekarpen bat egineko nuke ikuspegi pertsonaletik, nik izandako bizipen batzuetatik.
nolabait osagarri moduan. Nik banuen eskarmentua esan bezala Palestinan, parte hartu nuelako Palestinarren eta Israeldarren arteko elkarrizketa horietan. Brian Hortik iritsi nintzen nik gatazka honetara. Eta aiete baino lehen Brianek eskatu zidan beraiekin joatea. Izan ere Paul ere gurekin etorri zen bilera hartara. Eta bilera bat egin genuen Rubalcabaren taldearekin. Ez Espainiako gobernuarekin baizik eta Rubalcabaren taldearekin. Prestatzen ari ziren pixka bat egoera, aieteko konferentzia baino lehen, posizioa finkatzen ari ziren, eta ni prestatu nintzen bilera hartara joateko, eta pentsatu nuen, ongi, kasua aurkeztuko dut, ezta? Hortik hasiko naiz. Indarkeriaren amaieraren aurrean gaude, beraz, momentu hau serioa da, gauza serioa da, ezta? Eta pixka bat pentsatu nuen, ea zer nolako erantzun eman zezaken gobernuak Israeldarrek, zer esaten ez, esan tontaukeriarik hau ez da, indarkeriaren amaiera, badakigu ez. Beraz, ni prestatzen ari nintzen, konbentzitzeko baiet, indarkeriaren amaiera zetorrela, puntu horretan geundela, pixka bat horren inguruan konbentzitzeko. Autodeterminazioarekin lotutako gaiak asko aipatu ziren aurreko bileretan esan zidatenez, eta bazirudien horrek eten edo geldiarazi egiten zituztela elkarrizketa horiek. Guk izango genuen bilera horretan, ez ziren hitz egingo gai horiek bilera horretan, eta ni beraz espero nuen jarrera hori agertuko zutela, ezta? Badakigu, ezta? Eta nire harridurarako iritsi nintzenean benetan, beraiek ere sinetsita zeuden, benetan indarkeria amaituko zenaren inguruan, benetan sinesten zuten. Eta nire sentimendua izan zen tira. Ez dut lan askorik hemen, ezta? Ikusita zein fasetan zeuden, beraz hor urrengo urratsa zetorren, ezta? Zer gauza eskatuko diren, zein planteamendu egingo diren, noski presoen gaia hortzegoen. Eta nik kontuan izan buruan nuela adibidez Hamasek Israelgo gobernuari esaten diola tira, hau egin dezakezue eta jarraipena eskatzen dugu arma gabetzeko eta barrez horrelako testuinguru batetik nentorren. Kasu honetan, testuingurua bestelakoa zen, gobernua konfiantza hori zuelako, eta orduan preso ez hitz egin genezaken adibidez, ezta, konfiantza horretaz, eta azken batean horrelako negoziazioetan estrategiak agintzen du, onartzen diren ala ez eskatzen direnak. Nik bilerara iritsi nintzenean, ulertu nuen ez nekila zer nolako planteamendu estrategiko egiten zen Espainiako gobernuaren aldetik. Eta Espainiako gobernuaren kasuan lege kontuak ziren batez ere interesatzen zitzaizkionak, ez hainbeste presoen gaia. Ez da, denbora guztien esaten zena zenez legea beteko dugu, gure testuinguruan dagoen legea beteko dugu, ez zen galdetzen zer nahi genuen, zer espero genuen. Beraz, haien lekuan jarrita, nik zer egingo nuke? Onartu ere, ez da, proposatzen ari zen ikuspegi estrategikotik logikoa zelako. Baina etzen ala izan, ez da? Beraz, gogo eta horiek egin nituen nik bilera hori baino lehen eta bilera hori eduki eta gero, eta ikusten nuena zen ez nuela ulertzen edo ez nuela barneratuta haien jarrera estrategikoa.
Gobernu aldaketarekin berehala ulertu nuen prozesua pentsatu baino askoz ere korapilatsuagoa izango zela. Eta horrekin batera, prozesu hau alde bakarra izan zen, ezta? Baionan izandako bilera gogoratzen duzu, ezta, Pol? Gogoratzen duzu, nola den puntu batean, atera bideri gabe, eta gogoan dut, nola egun hartan, hausnartzen genuen, zintzen xedea, horrelako prozesu batena. Eta alde bakartasuna posible izan zen, egin batean erakunde propioei esker dagoeneko aipatu den bezala. Nik ulertu nuen ezinezkoa zela Espainiako gobernuarekin horrela hitz egitea. Eta askotan egoerak okerrera ere egiten zuen, gobernuaren jarrera zela eta. Beraien jarrera zen delinkuente batzuk zirela, ezta? Argi zuten, ez zutela nahi gatazkan nazionalista izatea, eta horretan tematuta zoden, beraz, bide hori itxita zegoenez, beste bat bilatu behar genuen, beste estrategia bat. Eta hor gertatzen dena da, beste gai batzuetan sartzen garela, nola erabaki, edo nork hartzen du erabakia, adibidez presoak gerturatzeko estatuak. Eta estatuak ez badu bide hori onartu, ezin dugu, ez ere egin, gai horietan aurrera egiteko. Eta horregatik ulertu nuen jarrera alde bakarra zela, estrategikoki baliatu beharrekoa. Ez gaunden hemen edo demagun hemen gaudela euskal gizarteak erakunde batzu dituelako, hainbat alderdi politikorekin, eta guk beti bultzatzen genuen hitz egin zezaten. Anistasun horren baitan. Beraz, zentzu horretan alde bakarra izan arren, etzen guztiz alde bakarra izan zen, hainbat eragile edo hainbat alderdi zeudelako. Eta nazioartetik horretan lagundu genuen. Hori normalean estatuari eskatzen zaio, baina eskualdeko gobernua baldin bada zeregin horretan diharduena hor subiranotasunari eta batean dago, ezta? Eta nolabait legozkotasunaren langa hor dago, gertu dago. Eta ulergarria zen ere Eusko Jaurlaritzak hartu zuen jarrera, legezkotasunaren kontua ere hor zegoelako. Dena den, beste leku batzuetan, ikusi dugu subiranotasuna bere egiten dutela eskualdeko gobernu batzuek. Eta beraz, kasu honetan, Eusko Jaurlaritza bazegoen eremu gris batean, legezkotasunaren mugan. Niri dena den iritu zitzaidan alde bakarreko jarrera horri jarraitu behar zitzaiola Espainiako gobernuak zuen jarrerarengatik. Eta nire iritzi pertsonala ematen ari naiz, niri oroitzapenetan oinarrituta. Gero agian gauza teorikoagoei buruz hitz egin dezakegu, beste adituak ere izango ditugulako eta alderatu ahal izango ditugulako ere bake prozesuak elkarren artean. Nik dena den ikusi nuen baietz hortik jo behar genuela, ezin genuelako Espainiako gobernuarekin
hitz egin, baina hor genuen euskal komunitate osoa, eta hor foro sozialak ekarpen izugarri handia egin zuen. Eragile sozialak, gizarte zibila, alderdi politikoak, erakundeak, bildu egin zituelako. Indarrak batzeko baliagarria izan zen, eta prozesuak oraindik ere indarrean jarraitzen du. Euskal Herrian askok bere buruari galdetzen diote oraindik zer gertatuko den kontakizunarekin, memoriarekin, eta hori horrela da edozein gizartetan, horrelakoa da joko politikoa. Azken batean beti bilatu behar da zein den gure kontakizuna, ez da? Eta hor kontuan izan behar dugu prozesu horiek ez direla errazak, hainbat ikuspegi daudelako. Eta hemen ere noski norberaren bizipenen araberakoa da hori. Garrantzitsuena dena den da hitz egitea. Hitz egitea eta aitortzea aniztasuna. Ezin ditugu kontakizunen aniztasunak baztertu. Hitz egiten jarraitu behar dugu, kontakizun hori eraikitzeko. Eta hemen ere politikan aspaldidanik eztabaida bat egon da. Adostasunak bilatzearen inguruan eta elkarrizketa bultzatzearen inguruan. Arerioen artean ere hitz egin dezaten. Zer dira arerioak? Arerioak gara, ez, bagara, besterik gabe iritzi desberdina duten pertsonak, ez da? Eta hori horrela izan da, adostasunak lor ditzakegu. Beste leku batzuetan lortzen ari dira, Israelen adibidez. Eta ikasi egin behar dugu, desberdintasunekin bizitzen, elkarrekin bizitzen, eta demokraziaren testuinguruan hitz egiten jarraitzen badugu, eta prozesua bizirik mantentzen baditugu, nire ustez aurkituko dugu bide bat aurrera egiteko. Eta noizbait lortuko dugu kontakizun bat egitea. Ez naiz oso optimista ere, ez da erraza errelato edo kontakizun komun bat sortzea, historio bakar bat nolabait sortzea. Jarrai dezagun bien bitartean, zauriak sendatzen eta kontakizun ugari izaten. Hemen hainbat eragile, hainbat alderdi ari dira lanean, elkarrizketan jarraitzeko eta politikaren bidetik jarraitzeko. Eta politikaren arauak jarraitzeko. Horrela funtzionatzen du, ez da? Onartzen dut, zer esaten duzun, onartzen dut. Pertsona gisa zuk iritzi hori izatea, baina jardun politikoan zu nire aurkaria zara. Eta orduan aurre egingo dizut, ez da? Baina politikan. Eta funtsezkoa da, joko politikoak ere aurrera egiteko, eta alderdi politikoen sistema horrek aurrera egiteko beharrezkoa da, kontraste hori. Demokrazian horrela funtzionatzen du politikak, eta ez dugu horren beldurri izan behar. Galdera badaukagu, eta gian galdera ere eramaten gaitu orain dela 10 urteko testuinguru batetara. Galderak dio, zer egin irtenbiderako biderik ez daukan gatazka batean, adibidez. Nere herrian, biztanleriaren 70% babesten duen independentzia nahia dago, baina estatuak, herri hori kokatuta dagoen estatuak, ez du inoiz hori baimenduko.
gatazka, barkatu, galdera oso zabala da, laurentzako da, baina igual nik batez ere hartuko nuke lehenengo partea, ez? Zer pentsatu edo nola pentsatu, edo pentsatu aldaiteke irtenbiderik ez daukan gatazka batean. Nahi duenak erantzun dezala, nola pentsatu, aiete baino lehen ere, pentsatzen zen irtenbiderik ez zegoela, hori da pixka bat nik hartzen dudana galdera honetatik. Ez dakit, igual hasiko naiz ni... Bai. Hori... Galdetxa, a ver... Vamos a ver, yo creo que es que pensar en esto de solucionar los conflictos, yo por lo menos prefiero hablar Gatazken de cómo gestionar los konponbideak, conflictos. nik esango nuke kudeaketa hitz egin behar dugula, gatazkaren kudeaketaz, ez konpontzeaz. Batez ere identitateaz eta subiranotasunaz ari bagara. Gatazka hori berez ezin delako konpondu. Identitateak eta gure subiranotasuna ulertzeko modu desberdin horiek hor egongo direlako etorkizunean ere. Beraz, gatazka konpontzea ez dut nik beste horrela ikusten, niri iruditzen zait kudeaketa egin behar dela. Indarkeriaz kudeatzeak eta giza eskubideak urratuz kudeatzeak laguntzen zigun, arau berrietara iristen eta garai berriak zabaltzen. Nire ustez, erantzuna da, ez ezkoa. Orain baditugu gakoak kudeaketa hobe bat egiteko eta adostasun puntu gehiago aurkitzeko, esango nuke baldintzak hobeak direla. Orain, duela 10 urte edo duela 20 urte genituenekin alderatuta. Bestalde, guri dagokigu alderdi politiko gisa, eragile gisa, gizarte zibil gisa, nola bideratu nahi dugun, zer nolako irtenbide eraikitzaile proposatu nahi ditugu, baina hor gurea da ardura eta erantzunkizuna, ez da? Eta nik esango nuke hemen baldintza genituela izan genituenean, aurretik ez. I don't think there's an easy answer to that question. Ez da erraza erantzutea. Guk hainbat bake prozesuen inguruan hausnartu dugu eta dokumentatu ditugu. Eta ikusten duzu nola gertatzen diren une erabakigarri batzuk, aldaketa batzuk, eta guk ikusi genuen Conciliation Resourcesen gertatzen direnean horrelako mugarriak. Aldez aurretik ez dela jakiten berez nola batzi egoera bat, nola gainditu gatazka bat. Ez genekien nola egiten zen. Eta guk lan egiten dugu atzera begirakoarekin, ez da? Ikusten duzu, bake prozesua eta ikusten duzu ekimen jakin batzuek funtzionatu dutela. Eta niretzat interesgarria da gogoan izatea, gertatzen ari den horretan ziurgabetasunarekin, zalantzekin lan egiten dugula. Eta egin behar duguna da esperimentatu, probatu gauzak. Eta batzuetan gauzak nolabait lehorrokatu egiten dira eta funtzionatu egiten dute. Eta funtzionatzen ez dutena bertan bera geratzen dira, bidean galtzen dira, ez da? Eta guk esaten dugu prozesuak direla hauek, ez gertakizunak. Eta noski beti gertakizunetan arreta jartzeko joera dugu, baina prozesu ez ari gara. Eta uste dut argi izan behar duguna dela zein den gure helburua eta bidea hori dela, ez da? Eta batzuetan oztopoak agertuko dira gure bidean, baina argi izan dezagun zein den helburua, zein den bidea. Eta egin dezagun aurrera, urratsez urrats. Eta atzera begiratzen dugunean horixe ikusten dugu, zenbat urrats txiki egin ziren bidean. Eta iruditzen zait zaila dela honetan, lan honetan esatea hau altzen lor genezakeen guztia. Uste dut kontuan izan behar dugula iraganetik datozen arazoekin, gatazkekin ari garela lanean askotan belaunaldi askok jasan dituzten gatazkekin, beraz hori ezin da berehala konpondu, denbora behar da. Nire ustez erronka nagusia da ez geratzea hor
etenda, ez geratzea, ez aurrera, ez atzera, eta benetan sinestea ezinezkoa dela, ezin daela ez egin. Horrelako egoratan, sentitzen garenean, uste dut atzera egin behar dugula, gure elkarrizketak aldatu, eta gure jarrerak aldatu. Bizitzan ere horrela gertatzen da, ezta? Eta iruditzen zait, interesgarria dela, ikustea nola beti, nahiz eta testuinguruak oso zaila denaren itxura izan, badaudela bideak aurrera egiten jarraitzeko, ezta? I think so, yeah. Funtzionatzen du honek, bai? Ongi. Just building on what's been said, two Bai. thoughts. I mean, the first one is Bi pentsamendu aipatu denari dagokionez. Maila teknikoan guk hitz egiten dugu mekanismo ezta? Eten horiek gainditzeko espazioak sortu behar dira, batzuetan arazo batzuk egoten dira, oso erraz ebazen direnak, baina beste batzuk oso gogortuta egoten dira. Eta horietan zaila izaten da pixka bat aurrera egitea. Hor, askotan ideia bikainak sortzen dira, ezta? Pixka bat polarizaziotik urruntzen garenean, eta hor garrantzitsua da ere entzutea sortzen diren ideiak eta probatzea ea funtzionatzen duten. Eta hori bada mekanismo horietako bat, ezta? Probatzea. Eta Paulek ere esan du, gatazkak ez direla konpontzen, baina nik ez nuke esango kudeatu egiten direnik ere ez. Nire ustez eraldatu egiten dira, hori gustatzen zain niri. Nola parte hartezakegu gatazka batean, elementu eraldatzaile horrekin. Nola lan egin dezakegu trantsizio horretan, fase politiko horretan ezin badugu aurrera egin independentziarekin gertatzen den bezala. Ba uste dut hor testuinguru inklusiboak behar ditugula eta osasungarriak. Armak ez badira ekuazioan sartzen, elkarrizketak aurrera egin dezake guztioekin. Nire ustez hori garrantzitsua da eraldaketa bat lortzeko gatazka batean. Bai, mire, ¿quieres añadir algo, Alberto? Tú. Alberto, zerbait gehiago esan nahi duzu? That was a very good question and it really touches in Bai, uste dute galdera oso ona dela eta asko egokitzen zaigula nazio subiranotasunaren inguruko gaiekin lan egitea, ez da? Mundu ireki batean gaude, mundu global batean, eta hor subiranotasunaren gaiak pilpilan daude. Eta nik esango nuke globalizazioa dela eta, hain zuzen ere, migrazio mugimenduei dela eta, batez ere, gehiago dugula identitate nazionalaren beharra handiagoa dela. Eta kasu honetan, identitate gales bat, euskaldun bat, katalan bat, ez da gaur egun datorkigun zerbait, baina etorkizunera begira esango nuke hortik doala. Europaren etorkizuna, pertsonen Europa hori, identitateekin lotuta egongo dela, hain zuzen ere globalizazioaren ondorioz. Uste dut gaur egun inork ez duela pentsatzen globalizazioa dela mugari gabeko mundu bat. Uste dut hain zuzen ere kontrakoa gertatzen ari dela inoiz, baina garrantzitsuagoak direla identitate nazional horiek. Eta badagoela ez soilik autodeterminaziorako eskubidea, baizik eta autodeterminaziorako beharra. Hori da pixka bat, nik dudan ikuspuntua. Amaiera emateko, mai honi, pixka bat laburbildu nahiko nituzke agertu diren hainbat auzi, hamarkada batera atzera joan gara begira, aipatu dira eragileak, prozesua bera nolakoa izan behartzuen, edo zer nolako desira zegoen hasiera batean, eredu klasikoaren bilateraltasun horren utxe egindakoan nola egin aurrera, unilateraltasuna edo alde bakarrekoa edo multilateraltasunaren arteko eztabaidak egon dira. Ikuste torre esparru teorikoan oraindikan ere nahikotxo idatziko dela
hemengo bake prozesuaren inguruan maila teorikoan. Eragileak, gizarte zibila aipatu da ere, ezinezkoa zen hori buelta eman eta aukera bihurtu, eta hor zuek aipatu dezute behin baino gehiagotan aukeretaz hitz egin dezute, posibilidadeaz. Badago hor euskerazko atxotitz bat ezina ekinez egina, ez? Nolabait ere Veronikek aipatzen zuen berrikuntzarako eta eredu berri edo imaginaziorako esparruen garrantzia, baina baita ere arriskua aipatu dezute zuek denak praktikan, eta arriskua aipatzerakoan nolabait ere itzalean gelditu da, eta igual horrela gelditu beharko du, oraindik ere 10 urte gutxi delako egindako sukalde lana, eta sukalde lan handia dago, nolabait ere oraindik ere jendaurrean aipatu ezin daitekena, baina baita ere mugarriak, aiete izan dugu horietako importanteena, eta bidea. Eta nik uste dut handik aipatu duen kontzeptu batekin, jake denborari erreparatzen ari garen, atzera begirada ari garen, iruditu zait oso importantea bitartean, esan duenean bitartean, ez? In the meantime, bitartean gauzak egiten jarraitu behar hori, ez? Etenik gabeko prozesu batean murgilduta gaude, 10 urte pasatu dira, baina prozesuak oraindik ere bidea jarraitzen du, eta honen berri entzungo dugu, edo honen inguruan jardungo dira ondorengo mailan haietek suposatu dituen erronkak jorratuko dituzten hizlariekin. Nire aldetik, eskerrik asko, zuei denoi, lau hizlarioi, noski, eta aurrerantzean ere elkar ikusteko aukera izango dugulakoan, nahi duzuen arte. Eskerrik asko, mahai inguruan parte hartu dezuten guztioi. Zuen gogoetak, bigarren mahai honi begira.
Mainguruari emango diogu hasiera, datozen erronkei buruz hitz egingo digute beraiek, Euskal Gatazkak irtenbidea lortu dezan urrengo erronkei inguruan zer proposatzen duten, hori izango dute aztergai bigarren mahai honetan, eta moderatzaile lanetan Jonathan Cohen izango dugu, bera Resolution Kontseileko zuzendari exekutiboa da, eta azkeneko 10 urte hauetan ere jarraipen zuzena egin dio Euskal prozesuari. Beraz, zuena da txanda. Thank you so much, and I hope that the Eskerrik asko. sound system will work. Eskerrik Getting used asko, to speaking eta with microphones and espero dut denak ondo funtzionatuko duela We just soinuaren had a konta hobek fantastic pizkat oso arraro den niretzat session mikrofono on the batetik hitz egin lessons behar dut eta gero of aurikularrak the ere entzun gaiak erabili behar ditut. past Bueno, 10 years and before, and I found it fascinating mainguru to hear zoragarri bat entzun dugu some of the irakaspenen inguruan, paradoxes and bukatu berri den dualities mainguru and horretan. importance Eta of benetan patience and zoragarria importance of iruditzen impatience, zait paradoja the horiek necessity entzutea. of Pazientziak stubbornness zenbaterainoko and garrantzia du, baina baita ere necessity of inpazientziak. flexibility. Ezin egon horrek, hau da, denak buru gogorrak izatea, baina aldi berean ere malguak. Eta orain, erronkei buruz hitz egingo dugu. Ze erronka ditugun mai gainean, zeintzuk izan ditugun eta zeintzuk izango ditugun etorkizunari begira. Atsegin handia da niretzat, lau hizlari hauek aurkeztea, oso anitzak gainera, desberdinak, eta ikuspegi desberdinak ere eskin ditzaketenak, iritzi desberdinak ere bai. Alde batetik Agus Hernan dugu lehenik eta behin. Agus Hernanek ekarpen handia egin du armagabetzean eta etaren disolbatzean desegitean, eta baita ere preso dauden pertsonen aldeko lanean. Gero hitza emango diot Robert Manrikeri. Robert Manrike bizirik irten zen Bartzelonako hiperkorren atentatuan 1978an izan zen atentaturik okerrenetako bat une hartar arte, Euskal Gatazkan. Robert Manrikek ere hainbat biktima organizazioekin lan egin du eta bizitza eskaini du biktimekin lan egitera. Eta hainbat topaketetan parte hartu du fosorio sozial iraunkorrak antolatuta. Eta gero ere atsegin handia da niretzat Carmen Galdeano Prieto izatea. Carmen Galdeano presoen eskubideen defenditzailea, bere aita erail egin zuen Galek 1977an, eta Carmenek hainbat topaketetan parte hartu du ere etako biktimekin egindako topaketetan. Eta Brian Curry dugu ere gure artean, abokatua bera, Hego Afrikarra. Nelson Mandelak eskaini zion ikerketa batzorde baten buru izateko apartheidaren inguruan, eta baita ere egiaren batzordearen sortkuntzan parte hartu zuen Hego Afrikan. Eta gero baita ere bitartekaria izan da prozesu askotan, Ipar Irlandan esate baterako, eta baita ere irudi funtsezkoa izan zen harremanetarako nazioarteko taldea sortzean Euskal prozesuan parte hartu zuena. Beraz, lau ikuspegi oso desberditugu eta oso interesgarri ere bai. Saiatuko gara parte hartze laburrak egiten, lau 5 minutukoak mainguruaren parte hartzen hartetik, eta gero hitz egingo dugu gai funtsezkoenaz, eta gero galderak hartuko ditugu publikoaren aldetik. Beraz, mesedez, planteatu zuen galderak, eta horretarako denbora izango baitugu, azken ordu erdia eskainiko diogu galderei erantzuteari, baina, bueno, besterik gabe, atzerapen gehiagorik gabe, eskatuko diot, Agusi, hasteko mesedez. Agus, gustatuko litzateke, bai,
Bueno, nik you as a journalist and a esparru bat edo marko bat activist eskeinen nahi as well, diot lehen hitz horiei kazetaria zara, ekintzailea zara gizarte zibilan eta lan I'm egin interested duzu to hear from you soluzio inklusibo bat bilatzeko gatazkan. Jakin nahi nuke zentzuk izan diren pixka batzuk aurkitu dituzun muga zailenak, zailtasun handienak prozesu honetan guztian. Eta zein den zure ikuspegia jakiteko nola eraiki daitezken zubiak etorkizunera, nola egin dezakegu aurrera unon? Eta mire esker etortzagatik, Foro Sozial ordezkaria naizelako deneri eskertzen dizuet. En esa, yo creo que hay como dos elementos. Nik uste dut bi elementu daudela, bi zailtasun daudela oraindik ere presente daudenak. Foro Sozialak asko defenditzen du erdiko karrilaren, erreiaren kontzeptu hori. Hau da, desberdintasun politikoen artean eta baita ere errei zentrala. Hau da, bi kuestioa azpimarratu nahi nituzke horretan. Errei horrek, karril horrek presio asko sufritzen ditu, kontatuko ditugu gauzak aldugunean. Eta alderdi asko presio handia egiten dute karril horren gain hortik atera eta beste espazio batean sarginten zen. Nik uste dut foroaren indargunerik handiena dela ez duela bakarrik aniztasuna oso zabal bat biltzen, ez dago bestelako espaziorik, la komisión elas eta elkarrekin daudenik, eta Nafarroan ere alderdi sozialista ere parte hartzen duena. Beraz, hori da gure indargunea, hain parte hartze zabala izatea. Eta askotan bizi ditugun eztabaida garratzoien ondorioz, batzuetan zailtasunak izaten ditugu errei erdi horretan izatea. Eta foroak ez du inoiz interpelatzen, ez du inoiz balorazio bat egiten, eta oinarritu egiten da bakarrik proposamenak egiten blokeoak gainditzeko. Hori da erdiko erreia. Eta horrek utzi digu ona iritsi garen baldintza hauetan. Esaten ari naizen bezala baldintza gogorretan. Batzuetan nahi bat eztabide politiko ikusten ditudanean prentsan ematen du okerragoa gaudela 10 urte baino gehiago beste batzuetan askoz hobeto gaudela. Es decir, el debate unilateralidad, multilateralidad. Alde bakartasunaren, alde aniztasunaren eztabaida. Nik uste dut orain alde askotako prozesu batean gaudela, euskal prozesu batean, nafar prozesu batean, baita ere iparralden ere bai. Zerrek esan nahi du alde aniztasun horrek? Eragile askok parte hartzen dutela eta ekarri eskaini egiten duela bakoitzak bere espaziotik. 3 errei dira paraleloan doazenak, baina denak prozesu berean daude. Alde aniztasunaren ideia horretan, atzo entzunun alde bakartasunaren ideia nik sekula interpretatu ez nuen modu batean. Hau da, Euskal Herria Espainiar estatua. Eta beti interpretatu nuen alde aniztasunaren ikuspegia urrats ematetik. Batek ematen duen urrats horretatik. Eta atzo inguruan askok insistitu egin zuten ideia horretan alde bakartasunean nik uste dut prozesu inklusiboaren ideia hori, nik horrela azaltzen du niretzat eskailera bada, eta hor urratsak ematen dira, eta une batean hor geldiune batera iristen gera, nola lortu den presoen kasuan akordio bat alderdi politikoen sindikatuen aldean urruntzea defenditzetik pasatu gara normaltasunaren aplikazio baten eskaria egitera espetxe politikan eta salbuespenezko egoera superatzea, eta hirugarren maila bada integrazio akordio bat lortzea zeinean pertsona presoa dauden guztiak sar daitezen espetxe legaltasunean. Horrek guztiak hainbat maila eragin ditu eta hor oinarrizko kanpamenduak ere sortzen ditu gure egoera honetan, eta nolabait sortzen ari dira kontsentsuak. Behin entzunion aditu bati, gatazken ebazpenean aditu zen bati, esaten guk bake prozesu klasikoetan, Estamos en un proceso de paz clásico, evidentemente. Hau ez da prozesu klasiko bat, ze Osloko maila bokatu zenetik ez da nazioarteko barkatu akordio integral bat egon, pertsona horrek esaten zian. Berbadera ginkorragoa da horrela, ze ikusten ari gara akordioetarako marko orokarrak, adibidez Habanakoa implementatzeko orduan zailtasunak izan ditu. Hau da, lehenik hasi adostasunak sortzen, eta horre hasi zen, lehen Foro
sozialean 12 gomendioen inguruan. Horrek pixkanaka indar garrantzitsuagoa hartu zuen etaren armagabetze zibilarekin, iparraldeko eta hegoaldeko indar askok elkartu ziren arraun egiten norabide berean. Helburu bakar batekin. Gertakari horren amaierara izatea etsai asko eta zeltasun asko izan zituenak. Gero gainera etaren disoluzioa orain ere gertatzen dena eta baita ere presoen gaira, biktimen gaira eta baita ere memoria kritika inklusibora. Hor geldituko naiz. Zure galderari erantzunez. Thank you. I think that's a great Eskerrik asko. Eskerrik asko nik uste dut oso hasiera ona izan dela gure eztabaidarako. Robert, zure bizitza betiko aldatu zen, ez? Atentatuaren ondorioz, 87ko atentatuaren ondorioz. Beraz, bakerako ibilbideaz pentsatzen duzunean, zeintzuk izan dira erronka nagusiak biktimentzat? Hasteko esan, ni orain hemen nagoela, hizketan ari naiz, Robert Manreke gisa hizketan ari naiz, baina etorkizunari begira eta baita ere iraganari begira planteatzen ari naiz gauzak ikusteko modu bat biktima askok partekatzen dugunak, baina ez naiz biktimen izenean hizketan ari. Zoritxarrez batzuek hitz egiten dute biktimen izenean, naiz eta ez diguten inoiz iritzia galdetzen, beraz asko harritzen hau biktimei buruz hitz egitea ez bagaituzte ezagutu ere egiten, beraz argitu nahi dut hasieratik esateko bai, biktima askok partekatzen dugula orain esango duguna, eta nik errespetatu dezakedala beste biktima batzuek pentsa dezaketena naiz eta nire izenean ez izan. Zen ni ez dut ordezkaririk, hori oso argi daukat. Hori esan ondoren, kontzeptuak argituz, biktima askok atentatu terrorista izan genuenetik, ektaren biktimak, edo de Galen biktimak, edo Garraporenak, edo Terra Lliurerena, edo Milicia Katalarena, edo zen banda terroristak, 34 urtean banda terrorista askotako biktimak ezagutu izan ditut. Eta beti helburu bat izan dugu partekatuta lan egitea saiestu ahal izateko beste pertsona batzuk zoritxarrez ere gu pasatako sufrimendua pasa ez ezaten. Urte askotan gauza asko ikusi ditugu, gustatu ez zaizkigunak, noski, begi biztan dago. Bidearen, bake prozesuaren bidean eta zizketan ari garena. Hau da, azkenean lortzea eta desagertzea hori lan komplikatua izan da. Eta lan komplikatua izan da zentzu batean. Aurre egin behar izan diogu ez bakarrik aldeko kontrakoei, hau da terroristei, baizik eta baita ere borroka egin behar izan dugu gehiegitan, nire iritziz gure aldekoa zen horren kontra, opentsa genezakena. Kasu horrenetan administrazioa, lagundu baritzuen administrazioaren kontra egin izan dugu. Eta oraindik ere gehiago borrokatzen gara administrazioekin eta ez terroristekin. Nik terroristaren gandik ez dut ezer espero, hori argi dago, baina estatuaren aldetik bai noski. Eta zoritxarrez estatuak ez du laguntzen, ez du asistentzia integral bat ematen biktimen kolektibai, kontutan hartu gabe zen izan den egile terrorista. Beraz, bide honetan bidea zaila izan da, bai noski, lehen nagusi galdetu diot, atzo ikusi nuenean jardunaldiko logoa, esan zidan, 10 urteko logoa da, esan zidan, bai, oso ondo, bikain, ze leio bat da, irekita dagoena etorkizunera, itxaropenera, argitasunera. Beraz, gogora ekartzen dit Katalunian egintzen lehen eskultura ura biktimen horremenan egintzena. Hain zuzen ere leio bat zen, brontzezko leioa. Zer lortu dugu? Lortu dugu leio hori irekita mantentzea. Lortu dugu leioa irekita egotea, naiz eta zoritxarrez gaur egun pertsona askori gustatuko litzaioken leioa istea, itxaropenari leioa istea,
bestea, giltzarpo bat jartzea lehioari eta inork ez irikitzea. Ez da biktima askoren planteamendua. Biktima askok lanean jarraitu nahi dugu lehio horrek irekia iraundezan. Horretarako, onartu behar ditugu gutxiago edo gehiago gustatzen zaizkigun gaiak, baina onartu beharra dugu hori da legea, hori da araudia, eta bestela exigitzen dut legeak babes nazala nahi dudanean, baina orduan ere esan beharko dut legeak ere babestu egin beharko dituela besteak, naiz eta niri gustatu. Hori deitu demokrazia zen komuna. Hemen kontua da positiboak izatea lanean jarraitzeko aurrera begira eta sufrimendu gehiago saiesteko. Zoritxarrez ez ezaguna badagoela beste terrorismo bat asko zerokerragoa. Hau da asko aleatorioagoa, ausazkoagoa dena, jihadista jatorria duena eta horren kontra ere lanean jarraitu behar da. Baina oraindik ere konbentzituta gaude, gutxienez, etaren aldetik ez dugula sufrimendu gehiago izango. Ez da oinaze gehiago izango. Hori oso garrantzitsua da. Ikusi nahi ez duenak azaldu dezala zergatik ez duen ikusi nahi. Egon daitezke ideia politikoak, noski, egon daitezke partiduen ideiak hori argi dago, baina Agusek eta bere taldeak gonbidatu nindutenean, azterlan txiki bat egin nuen, agenda rebisatzen hasi nintzen, eta konturatu nintzen nire eginkizuna aholkulari gisa, edo laguntzaile gisa, edo biktimen adiskide gisa, nire terrorismoren gaian sartzen dudan lanaren euneko 85 eskaintzen dio dela, eta 5% erabiltzen du politikarik ez egiteko. Eta esan dezaket gehienek ez dutela zertxore egin, beraz nire eginkizuna eta biktimen askoren lana asko zere da laguntzea elkarren artean. Baina helburu batekin, naiz eta oinaze hori bizi izan dugun eta hor gelditzen den, eta inork ez duen konponduko, saiatuko gara oinaze gehiago saiesten. Hori da biktima asko argi utzi nahi duguna. Bidea zaila izan da, ezakezu ondo, 87. urtetik nabil bide honetan. Eta badago jendeak lehenagotik dabilena honetan eta geroago ere bai, eta elkarrekin lan egiten dugu. Eta ni beti argi dut biktima askok ez ditugula bereizketak egitean biktimen artean. Ni hiperkorrekoa gertatu zitzaidanean inork ez zidan aurreko egunean galdetu. Bueno, zuk hiperkorren lan egiten duzula izun hori ematen dizu botoa. Eta zeiniri ematen nionaren arabera, bihar ez joan. Kriston, saltsa ingo dugu bihar. Zergatik egon behar dugu planteatzen biktimak egon behar dugula beti ideia beraren atzean, bandera beraren atzean, ez horrela ez da kontua. Beraz, aniztasuna eskatzen dugu errespetatzea. Eta errespetatu dadila, hori eskatu dugu urte hau eskotan. Badakigu zaila dela, ze interes asko daude tartean. Baina badakigu ez dela etaren atentatu gehiagorik izan. Eta hori da biktima askoren helburua, etaren biktimen askoren helburua. Hau da, 30 urteko ibilbidea. Gero nahi baduzu hitz egingo dugu. Gehiago. Eskerrik asko, Robert, mezu oso potentea, eskerrik asko. Eta orain hitza emango diot Carmeni. Carmen, zuk ere galera pertsonal bat izan duzu gatazkaren ondorioz. Eta baita ere presoekin lan egin duzu. Eta beraz ikusi duzu espektro osoa, esperientzia askoren espektro bat. Zuretzat zeintzuk izan dira erronka kritiko eta funtsezkoak oreka horren artean, bakiaren eta justiziaren artean? Bueno, ezer baino lehen eskerrik asko, zuen gonbidapenagatik. Eta bueno, bai hasi nahi dut bebai eskerrak ematen Robertori, ze bueno, urteak dira elkarri ezagutzen dugula, eta badakit jende asko harridura sartuko duela, ez, daukagune harremana, baina seguro gure arteko harremana beste biktimen, kolore bereko biktimen edo hori adierazten diguten biktimen arteko harremana, baina gurea asko sobeagoa dela, ez. Gogorra izan da gure arteko elkargune hauek gainditzea, baina benetan merezi du eta horregatik ere pizkat gu gaude hemen gizartea bide honetatik animatzen jarraitzeko. Bueno, gu pizka bat, azken 10 urte hauetan, kokatzen dugu gure burua eta gure abia puntua. Guk orain dela 10 urte estatuko biktimak moduan ez ginen existitzen.
eta orain existitzen gara. Behintzat, gure testigantzak, eta ni neu hementze nago, ez? Haietek egindako deklarazioan, biktima guztiak onartu eta lagundu behar zirela, eta eragindako mina onartu behar zela aitortzen zen biktimen esparruan, ez? Horrela gu sortu ginen eta bide horri eusten, saiatu izan gara lan potentea egiten biktima guzti horiei hitza eman nahian, testigantzak bilduz, onartu behar dugu ere, estadutik ate guztiak itxita egon badira ere, bai Nafarroan eta bai Gasteizeko parlamentu partetik edo Gasteizeko instituzioen partetik ere legeak aurrera atera direla, kostata eta oso murriztuak igual zentzu askotan arazo askorekin, baina hortik abiatuta testigantza horiek ateratzen ari gara eta bai orain inork uste dut inork ezin dezakela esan hemen biolentzia bakarra egon denik. Gure lana da biolentzia hori mai gainean jartzea, horrela uste dugulako azken momentu batean estaduak bere ardurak onartu behar dituelako, ez? Gu existitzen garen einean, inork ezin digu esan polizia batzuen nahia izan dela edo abuso polizial hoien barruan kokatu behar gaituztenik. Hemen estaduak eta instituzioak atzean egon dira, gu zaintzeko ziren estadu eta gobernu horiek gure kontra jo zuten, diru publikoa erabili zuten gure kontra, estrategia oso bat erabili zuten gure kontra, eta hori mahaigaineratzea izan da azken 10 urte hauetan gure lana. Eta bueno, bitarte horretan ere, bilgune asko egin ditugu, partea hartu izan dugu beste biktima askorekin, eta oso gogorra izan bada ere, nik uste dut, merezi izan duela, behintzat gure aitortza txiki hori lortu nahian, ez? Baina bai egia da ere, oraindik oztopo gehiegi dauzkagula aurrera ateratzeko legediaren inguruan eta diskriminazio horrekin ere bukatzeko garaia badela eta hori uste dute erronka bat izan beharko litzatekela, ez? Thank you so much, Carmen. Again, I think we're privileged to hear both you and Eskerrik asko, Carmen. Privilegio bat da. Bai zu eta bai Robert entzutea. Ongi. Eta orain Briani eman nahi diot hitza. Lehen esan dut, zuk parte hartu duzu hainbat bake prozesutan, eta lan egin duzu hainbat egoeratan. Egoera elkarren artean desberdinak dira, baina baita ere antzekoak. Beraz, zuk nola ikusten dituzu hemengo erronkak egon direnak eta oraindik ere aurretik ditugunak. Eta nola eragiten diote aurrera egiteko aukerari. Maila handiko da Euskal Handiko adiskidetzarekin lotuta ere. Egun hon eskerrik asko hemen parte hartzeko aukera emategatik. Nik parte hartu nuen egiaren batzordearen eraketa horretan, Hego Afrikan adiskidetzaren alde lan egiten zuen eta biktima asko ordezkatzen zituen estatu indarkeriaren biktimak. Eta Hego Afrikaren testuinguru horretan esango nuke estatuaren biktimarioetako batzuk terroristak zirela, niretzat terroristak ziren. Nik horrela deskribatuko nituzke. Segurtasun indar bateko kide izatea etiketa bat besterik ez da. Zuzarena zure barruan dago. Eta horren adibide bat emango dizuet. Polizia bat geratuta zegoen jasotzeko konbi bat, ezakit hemen nola esaten diezuen. Garraio horietako bat, ez da? Autobus txiki horietako bat. Eta bere joan bartzen jasotzera autobus bat, eta autobus horretan gazteak zeuden, 15 eta
21 urte bitartekoak, gehienak 18 urte ingurukoak, eta konbentzitu zituen, berarekin joateko, berak esaten zien, aterako zituela, herrialdetik, entrenatuko zituela, estatuaren aurka borrokatzeko, bidaian ospatzen joan ziren, eta garagardoak eman zizkien. Garagardoan drogak sartu zituen, eta mugara iritsi zirenerako, denak konortea galduta zauden, dinamita mordoa sartu zuten autobusean, eta eztandarazi egin zuten. Eta horiek indar armatuen agenteak ziren. Estatuaren indarraren segurtasun agenteak ziren. Hori Hego Afrikan gertatu zen, eta nik beti diot, etiketek ez dute inporta. Inporta duena da zer egiten duzun edo zer egin zenuen. Berdin zait askapen mugimendu baten parte bazara, polizia baldin bazara, berdin zait jokabidea da. Axola duena. Eta Hego Afrikako egiaren eta diskretzaren batzordea etzen perfektua izan, noski. Baina garrantzitsua izan zen adiskidetze prozesu batzuk abian jartzeko. Eta izugarria da, entzuten dudanean, nola da, Roberto edo Robert? Ados, Robert. Entzuten dudanean Robert, edo entzuten dudanean Carmen hitz egiten, hemen gaudelako, aiete baino 10 urte geroago, eta ikusten dugu nola estatuak ez duen ezer egiten legatuaren arazoak konpontzeko, adiskiditzea, erreparazioa lantzeko, eta haiek dira, biktimak dira, aktivista bihurtu behar direnak, estatua konbentzitzeko zerbait egin dezan, eta elkarre lagundu behar dute biktimek adiskidetza hori erekitzeko gauza, benetan izugarria iruditzen zait. Eta biktimen gaia iruditzen zait ardatza dela, erdigunean dagoela, muinean dago. Eta hor presioa egin behar diezue estatuari, lider politikoei, esan behar diezue, aizue, ezarete ezer egiten ari. Presionatu, beraien bilatu ditzaten moduak gaiak heltzeko. Eta gauzak okerrera egiten dute. Biktimekin lotutako guztia politikan erabiltzen denean futbol partida bat izango balitz bezala, ezta? Erabilkeria hori izugarria da. Horrek sufrimendua areagotu egiten duelako. Eta bilatu behar da modu bat biktimen tratamendu hori despolitizatzeko. Atera egin behar dugu eremu politiko horretatik. Ezin diegu utzi politikariei gai hori ustiatzen. Eraginkortasunez, azkar jorratu behar da gai hori. Objektibotasunez, ez da nire lana, esatea nola egin, baina uste dut hori eskatu behar duzuela. Hori ez bada egiten, datozen 10 urteetan, orduan, iruditzen zait, gauza guztiz onartezin batetaz hariko ginatekeela. Beste erronka bat. Nik beste erronka bat ikusten dut, hemen, eta honako hau da. Heldu egin behar zaio dibertsitateari, kudeatu egin behar da dibertsitatea. Eta behin eta berriz aipatu da dibertsitate hori, aniztasun hori, Euskal Herrian dagoen aniztasun hori. Iparralden, Nafarroan, Euskal Autonomia Erkidegoan, badira, Euskaldun sentitzen ez diren pertsonak, ez da, hor badago sekulako aniztasuna. Eta honek niri gogora ekartzen didana da, edo iradokitzen didana da, etorkizunera begira dagoen erronka bat. Egia da, iragana landu behar dela, kontakizun bat egin behar dela, baina energia ere beharko dugu, erregaia beharko dugu ere, aurrera egiteko, eta etorkizunera begirako lana egin ahal izateko. Eta batzuei polemikoak iruditzen zaizkio nire baiezapenak, bake prozesutik urrunago daudenentzat batez ere, baina
Badaude proiektu egingarriak, energia hori izan dezazuen eta nazio bat eraiki dezazuen. Askok pentsatzen dut esango didazuela, eta nola eraikiko dugu nazio bat? Independentzia behar dugu hori egiteko, ez da? Baina ez da horrela. Nazio baten espiritua sor dezakezue. Nazioa eta estatua bereizi behar ditugu, ez dira gauza bera. Eta iruditzen zait guztiok hausnartu beharko genukeela euskal gizartea denaren inguruan zer da? Eta nolakoa izango da, adibidez, lurralde hau 15 urte barru. Zer egin daiteke orain Euskal Herriaren identitate hori lantzeko, bere aniztasun guzti hori baitan hartuz? Nire ustez, ohartzen gara, badakigu gure seme-alabek ez dutela gure pentsamolde berbera. Beraz, hor dugu erronka hori aurretik. Aniztasuna kudeatu beharko dugu, eta kontuan izan beharko dugu gure seme-alabek bestelako iritziak, bestelako ikuspegiak izango dituztela. Eta hor dator eraldaketaren kontzeptu hori. Eraldaketarekin lan egin dugu, ez da, kontzeptu horrekin. Eta eraldaketaren inguruan esan ohi da erakundeak eraldatu egin daitezkela, baina nik gutxienez 2 hamarkada lan eman ditut. Eta ikusi dut eraldaketa gertatzeko pertsonaren barrua eraldatu behar dela. Eta hori gertatzen ez bada, pertsona batek ez badu aldatzen bere iritzia bestei buruz, identitateen politikak ez dira eraldatzen. Eta prozesurik sakonekoak dira, iraunkorrak, eta zaila da atzera egitea eraldaketa prozesu horietan. Iruditzen zait oroar, eta ez bakarrik Euskal Herrian, ditugun erronka kontuan izan da aniztasuna eta aniztasunen integrazioa guztion erronka bat dela. Denok hasi behar gara besteen inguruan pentsatzen, hausnartzen eta aitortzen besteak ez direla gu bezalakoak, eta hori aplikatzen da mundu osoan, baina baita ere Euskal Herrian. Beraz, esan bezala, ez duzue subiranotasunaren zain egon behar nazio espiritua eraikitzeko. Hasi pentsatzen nolakoak izango zareten nazio euskaldun bezala urrengo 30-40 urteetan. Uste dut Albertok aipatu duela, ez da, Europa eta Europa nola aldatuko den eta nola erabakigarriak izango diren komunitateak eta haien identitateak. Beraz, hasi pentsatzen zuen nazio horretan, zer egin nahi duzuen, nola eraiki nahi duzue. Eta horrekin batera, eta eraikuntza lan horrez gainera, legatuarekin lan egin nahi baduzue, iruditzen zait, etorkizunera begirako lan horrek ere indarra eta erregaia emango dizuela iraganaren lana egiteko. Eskerrik asko, eta horien eraikuntzarekin lotuta ere Agus Bryanek proposamen bat egin du eta aipatu du zer garrantzitsua den biktimen arazoa eta diskidetzarena esparru politikotik ateratzea eta eraginkortasunez lantzea. Hitz egin dugu ere identitate berria eraikitzeaz, Bryanek aipatu du nazio espiritua eraikitzeaz. Zure iritziz nola egin dezakegu aurrera? Abia puntua hau izan da, haietetik 10 urte igaro direnean. Grandes retos que tenemos en este momento. Biktimena bada orain dugun erronka handietako bat. Uste dut ez dugula ongi ulertzen zenbat aurrera pauso eman ditugun.
Yo recuerdo, estuve en un acto en Gogora con... Gogoratzen dut, duela 10 urte edo, Gogoran egon nintzela, eta Mikel Zabaltzaren senidekin elkartu naiz, bibider bat Nafarroako parlamentuan izan zen, eta esaten zideten ez zutela inolako aitorpenik jaso erakundeen aldetik. Eta Gogoran, elkartu ginenean, esan zuten aitortza hori jaso zutela. Gogoran lan egiten da gai horrekin, Euskal Autonomia Erkidegoan. Eta horrek erakusten digu zenbat aurrera pauso eman diren, baina gaur egun ez zaio baliorik ematen. Nire ustez, bai Nafarroan eta bai EAen alderdi politiko guztiek, eta esango nuke iparralden ere, onartu egiten dela nazioarteko estandar hori, zeinaren bitartez biktima guztiek dute aitortuak eta erreparatuak izateko eskubidea. Lehen biktimen justizia hitz egiten zenean kasuak berrirekitzeaz hitz egiten zela ulertzen zen, konfrontazio ziklo horrekin jarraitzeaz. Beraz, hor urratsak eman dira. Baina lantzen ari gara ere aitortza ofizialarena, etaren biktimek aspaldianik dituzte legeak. Estatuaren biktimentzat ere lekukotza jasotzen hasi dira nahiko azkar, Autonomia Erkidegoan, Nafarroan badute etako biktimen legea, eta espero dugu urte amaiera baino lehen, estatuko biktimentzako lege bat ere egotea. Beraz, esparru ofiziala hor dago, edo testuinguru ofizial hori badago. Aste honetan, alderdi politiko baten arduradunak hitz egin du artikulu batean bere alderdiaren biktimei buruz bakarrik. Beraz, niretzat harregarria da, oraindik ere, gaur egun, bigarren mailako bezala sentitzea estatuaren biktimak. Eta elkartu gara hainbat biktimekin, eta esaten dute. Ez dugu ezer espero justiziaren aldetik, baina behintzat nolabaiteko aitortza espero dugu. Eta iruditzen zait funtsezkoa dela gainditza iruditeria kolektiboa zeinaren bitartez biktimak aipatzean jendeak etaren biktimez ari garela ulertzen duen. Biktima guztiez hitz egin behar dugu. Alderdikeriaz betetako iruditeria hori gainditu behar dugu. Edo aldeetan oinarritutako biktimen irudi hori. Ezin dugu hitz egin gure biktimez. Haietetik 10 urte igaro direnean biktimak guztionak dira, gizarte osoarenak. Robert eta Carmen gehiago daude. Askoz gehiago, baina badira adibide on bat. Ez da erraza izan egoera honetara iristea. Lan handia egin behar izan dugu, foro soziala biktimen topaketak antolatu zituen 2-3 urte eskaini zizkion berariaz hori lantzera, eta asko dira hor lan egin duten pertsonak. Eta gaur egun horrelako foroetan eta kongresuan ere Sánchez Maria Jauregiren Twitter batek ekarri zuen eta besteak Rosa Llukena. Beraz, konfrontazioa ez da, eta gure ahotsa maila guztietara iritsi da. Eta uste dut, testuinguru honetan horri buruz ere hitz egin behar dugula. Eta Brianek aipatu den bigarren alderdia, ez da gure zeregina foro sozial gisa, guk ez ditugu arrazoiak lantzen adibidez. Bide horrian, haieten hori alderdien esku uzten zen, haiek hitz egitearen esku. Gure esku ekimena sortu zen, hori lantzen duena, ere, eta badakizue zenbat oztopo eta blokeo dauden hor. Ez gehiegi sartuko, ez delako foro sozialaren eginkizuna, baina ikusi dugu zer gertatuen alderdiekin. Ponentzian lan handia egin zen, Gasteizen, eta azkenean ezinezko izan zen akordiotara iristea.
país referente Eta en Cataluña, pero no me gusta nada comparar. La mesa de diálogo de Cataluña... Kataluniako eztabaida maila ikusiko dugu noraino iritsiko den, Pero en este momento yo desde luego no... baina momentu honetan nik ez dut aurre ikusten jarrera demokratiko bat Espainiako estatuaren aldetik eztabaida horretan parte hartzeko eta lurraldetasun auzi hori ebazteko. Ikusiko dugu, badirudi, ez direla baldintzak emango ala izan dadin, baina Brianek esan bezala, goazen pentsatzera, nora goaz herri gisa, nora iritsiko gara, 10 urte barru, 20 urte barru, zer eraiki nahi dugu. Eta hor, entzun egin beharko du, hitz egin beharko dugu, baretasunez beharrezkoa da baretasuna mantentzea. Eta gero hitz egingo da, memoria kritiko inklusiboaz, kontakizunaz, beharrezkoa da krispaziotik aldentzea eta modu eraikitzailean egitea eztabaida hauek. Ni beti esaten du Zapatero bezalakoa naizela, optimista antropologikoa. Thank you, Agus. Hablamos de retos, ¿no? De futuro. Bueno, el primer reto que yo dejaría sobre la mesa es que... Bai, erronka gogorra da. Eta ni mai gainean jarriko nukeena da, estatuak ulertu beharko lukeela terrorismoa estatu arazoa dela. Ez hauteskunde arazo bat, ez da botoen biltegi bat. Eta zuk esan duzu, irakurri duzula artikulu bat, bere biktimei buruz hitz egiten zuena, eta horren arabera, ez duzu zertan esan horrena zen, baina jarrera horrien arabera besteek ez dugu axola. Eta iruditzen zait hori esanguratsua dela. Biktimak aitortu egin behar direlako. Berdin dio nork sortu dituen biktima horiek. Zergatik jabetzen dira batzuk, min horretaz, biktima batzuk oso pozik daude horrekin, ez da, ideologikoki ere ados daudelako alderdi horren edo horien postulatuekin. Baina eta besteak, eta beste biktimak. Nik ezagutu nuen lehenengo biktima, 87an ezagutu nuen ospitalean. Albert izena du, bigarrena Jauma, eta nik ez nien galdetu, nori bozkatzen zioten. Eta nik goratzen ez esan nuela hiperkor, eta bai, esaten zioten, eta beste bai. Nik ez nien galdetu nori bozkatzen zioten. Beraz, erabiltzea, tamalez berriro ere modu nazkagarri horretan, besteen mina politika egiteko, hori oso mingarria da, biktima askorentzat. Batzuek ez dugulako nahi politika egitea gure mina baliatuta. Biktimen legea iritsi zenean ere esan genuen, tira, ondoko herrira joan beharko gara. Etzen, zuen erantzun gure beharretara. Ia 40 urte behar izan ziren terrorismoa hasi izanetik, araudi bat egoteko, nola baiteko araudi bat, que supliera los parches que habían a nivel normativo en una ley arauetan zeuden beharrak osatzeko eta nolabait argi puntu bat emateko legean zegoen iluntasun horretan. Bai, 89ko legea dago, abenduaren 8koa, baina 2021ko urrian nire galdera da, eta betetzen alda lege hura. Ez da betetzen, beraz, araua hor dago, baina interpretatzeko moduan kontuan hartzen da norden biktima. Biktima izenik gabe horiek, 89,89 hori, eta berdin zait eskuin muturrekoak dira, eta arenak graporenak berdin zait. 30 terrorismo modu aipa ditzaket gutxienez Katalunian. Zer eskubide ditu? Biktima anonimo horrek, izenik gabe horrek, interpretazioaren araberakoa da? Bai, espedientea interpretatzen duenaren araberakoa. Eta uste legeak
aldatu daitezkeela, arauak alda daitezkeela. Guk daukagun lege honek ez duelako mamirik, ez du edukirik, asko hobetu behar da lege hori oraindik ere. Eta zer gertatzen da ere? 17 abuztuko biktimekin, Rambletakoekin, Cambrilesekoekin, zer gertatzen da? Duela, 4 urte gertatu ziren eraso horiek eta egiten ari diren akatsak juridikoak, zigorkodekoak, badira martxoaren 11koak, badira hiperkorrekoak, badira El Papuko berberak. El Papu 77an gertatu zen. Beraz, asko dago oraindik ikasteko biktimen tratamenduan. Ikusten duzunean, beraz, norbait biktimen izenean hartu eta Nazio Batuen Erakundera jotzen duela esateko biktimen arretarako arauak Espainian direla munduko honenak, esan dezakeguna da gezurretan ari dela Nazio Batuen Erakundean. Eta hori ez da zalantzan jartzen. Eta horrela gaude. Horrela gaude biktimak. Noski gauza batzuk egin dira, baina oraindik asko dago egiteko. Erronkei buruz ari gara, etorkizunera begirako erronkez. Eta eskatu estatuari, mesedez, berdintzen nor dagoen agintean. Ez dezatela erabili terrorismoa, ez dezatela erabili biktimen kolektiboa beraien jardun politikorako. Ez dezatela erabili hauteskundeak irabazteko. Patetikoa da. Patetikoa da, baina ikusten dugu egiten dugula. Egiten dutela, eta hori mingarria da, gutako askorentzat. Eskerrik asko, Robert. Eta deskribatu duzu zein mingarria den biktimen auzia, zein mingarria den beraien tratamendua. Eta hori, hemen politikaren baitan narratiben gatazka horretan sartzen da ere, ezta? Eta Brianek esan du, eta uste duzu ere ados zaudela, ezta? Kontakizunen gatazka hori gainditu egin behar dugu. Eta nik ulertzen dut, badagoela gai oso sentsible bat, eta bada ere espetxeratuen gaia ez da honekin lotuta, biktimekin lotuta, nola kudeatu hori. Eta badakit azken urteotan gauzak asko aldatu direla, lehen preso asko oso urrun espetxeratzen zituzten, Euskaditik urrun, eta orain badakit erdia gutxienez hemen dagoela eta beste erdia ere gerturatu dituztela. Uste dut 200 inguru direla, ez da, presoak gaur egun. Eta duela 10 urte konferentzia egin zenean jendeari iruditzen zitzaion. Edo pentsatuko nuke duela 10 urte jakin izango balute 200 pertsona oraindik espetxean egongo zirela, gauzak agian desberdinak izango liratekeela. Eta zuri galdetu nahi dizut, zuri zer iruditzen zaizu, honek nola eragingo du adiskidetze prozesuan, eta horri dagokionez zein urrats eman daitezke edo eman beharko lirateke, nola baiteko oreka bilatu beharko litzatekelako biktimen artean eta biktime behar dituzten aldaketen artean eta espetxeratutako pertsonen artean. Nola aurkitu oreka hori? Bai, bueno, egia da presoen afera dela ondorioen artean konpontzeko oso garrantzi eta denbora emango duen gaia, ez? Denbora asko ematen ari dena, ja, dagoeneko gehiegi. Abia puntua da, badaudela presoak 30 urte, errez esaten dela, 30 urte espetzean daramatenak, eta inkluso batzuei atera baino 40 urtera luzatzen ari zaizkienak zigorrak, legedi berezia dela eta. Egia da, pausuak eman direla, azkenengo urte honetan hurbildu egin dituzte, hurbildu, eta bueno, jabintzat Espainialdean denak Madrietik gora kokatzen dira, baina oraindik ez zaizkie aplikatzen
bai gradu aldaketak horrek suposatuko luke legearen barruan behintzat irteerak mailakatu bat egitea. Horrek biktimen ikuspegitik agian esan izango hain mingarria denak batera aterako balira, ez? Baina nik biktimei, lehen komentatu dugu, ez? Biktimak oso politizatuta daude, batzuk, eta postekoa da Robertek esaten duena, seguro zuetako askok nila entzun da neukan, baina entzutea terrorismoen biktimei buruz Robertek esaten duena oso adierazgarria da. Beti pentsatu izan dugu, denak bat gure kontra, edo denak estatuak esaten ziguna, edo denak bat etortzen zirela, eta hori ez da horrela. Horregatik zoriontzen dut behin eta berriz, horrelako lekuetan parte hartzen dutenean. Argituta, biktima hoie guztiak ez dutela berdin pentsatzen. Erabileak esaten direla, eta altaboza eta bosgora joa daukatela edo zer gauza esateko, hoiek beti izango ditugu aurrean. Baina denok onartu behar dugu, bake prozesu batera baldimagoaz eta elkarbizitzaren alde egin behar badugu, gorrototik atera behar garela. Gorrototik atera eta pausuak eman. Gure kasuan adibidez, eta nik uste dut hori importantea dela, guk ez daukagu presorik. Gure hiltzaileak ez dira preso egon. Preso egongo balira, seguro beste irtenbide bat topatuko genuke. Baina zoritzarrez, bakarri daukagu alde bateko presoak. Biktima batzuei gutxi irudituko zaie, 30 urte espetxean egotea Puerto de Santa Marian. Gureak oraindik moral lekzioak ematen dizkigute prentzan. Onartzen dute egin dutena, eta oraindik libre daude, eta inork ez die esar esaten. Karguak dauzkate. Kondenatuak izan diren apurrak berehala espetxetik atera dira. Inkluso postuz igo dituzte, sarituak izan dira. Hori da guk bizi izan duguna. Horregatik nik bai eskatzen dut eskuzabaltasun hori biktimen artean aurrera egin nahi badugu ez gaitezen gelditu gure gorroto edo behar pertsonal horretan. Niri orain esango baziate, Felipe Gonzálezek onartu du hau eta espetxara doa 30 urte. Sentitzen dut, baina nik hori ez dut nahi. Nik hori ez dut nahi. Zer konponduko dugu hori lortzen, ez? Guk nahi duguna da bengoz onartzea, guk badakigu, guk eta Euskal Herri osoak dakik zer gertatu zen. Eta gainera nik uste dut, zoeri ondo datorkiola bengoz onartzea gertatu izan zen abintza garai horretan, bestela eskumaren partetik etengabeari dira, orain ikusi dugun bezala, Korkueraren historiarekin eta karta bomben inguruan. Edozein aukera topatzen dute gal ateratzeko, gerra zikina ateratzeko. Guazen hori onartzera. Horren atzean guk ez dugu zigorrik nahi. Guk ez dugu inor espetxeratu nahi. Guk zabaltasunez jokatuko dugu. Eta behin 30 urte espetxean egon ondoren guk bai eskatuko genuke presoiekin ere eskuzabaltasunez jokatu behar dela. Eta bengoz afera honi beste pausu bat eman behar zaiola. Biktimentzat mingarria izango dela? Pues bai, guretzako ere mingarria da, baina ez daukagu bueltarik. Aurrera egin nahi badugu, ez daukagu bueltarik. Ez dago bake biderik 200 pertsona espetxean jarraitzen badute. Ez dauka zentzurik, nire ustez. Eta orduan, hori ikusi beharko da, guztione eskuzabaltasun hori pausuak benetakoak izan daitezen, eta bintzat, poliki bintzat, presoak beraien legedia aplikatuta ateratzen az daitezen. Eta oso importante iruditzen zait, 40 urtera zigortzen dituzte, hasi direla zigortzen, 2003ko lege baten ainorretuta, oso arriskutsua da, ze benetan beste 10 urte gehiago zigortuko ditugu, aurrera pausuak eman beharrean, guazen mesedez bengoz legedi berezi hoiek atzera botatzen, eta guazen benetan aurrera egiten, ez? Dakit.
Thank you so much, Carmen. I think you and Robert raised these two critical issues of generosity and Carmen, how to integrate those into the way forward. Bigai garrantzitsua aipatu dira, aitortza eta eskuzabaltasuna. Agus, zerbait komentatu nahi duzu? Gero ere nahi nuke ja hasi galderak jasotzen edo ze iruzkin dauden aretoan. Agus? Creo que entramos en uno de los segundos retos pendientes, ¿no? Que es la aplicación. Bueno, gauza batzuk badaude pendiente, hau da politika normalizatu bat erabili behar dela presoekin. Eta inziso txiki bat egin nahi dut, berak aipatu den gai horretan, hau da, ebatzi gabeko kasu horietan, hau da, bai estatuaren aldetik eta bai etaren aldetik. Presoen kasuan, oraindik baditugu eginkizunak egiteke, oraindik ere badago salbuespenezko legeria bat, eraiki egintzena preso tipologia honentzat. Presok 2000 Karmek 2003ko legea aipatu du, 40 urteko zigorra sartzen duena, ezartzen uzten duena. Eta horrek esan nahi du, oraindik ere herrialde honetan egon daitezkela presoak denbora askoan. Ez dakigu noiz arte, Robert, nire naiz abokatua. Baina andamiaje horrek 3 parte ditu. Alde batetik, graduen bilakaera normalean, bigarren mailatik gradutik aurrera badauketituzte eskubide batzuk, eta laurden bat bete ondoren badute eskubide batzuk, preso hauei aplikatu ezaiena. Hau da, graduen aplikazioa arindu egin behar da, hobetu egin behar da, hau da, behintzat espetxe periferikoietan, aldiretakoetan, euskal espetxetara ekartzeko eta Nafarroko espetxetara ekartzeko hori izango litzateke bigarren elementua, eta hirugarren elementua zentzu horretan izango litzateke beharrezkoa dela Espainiako estatuak Europako zuzentaragoa aplikatzea, estatu gehientera aplikatzen dena, hau da, zigorren betaketa. Eta horrek ere ekarriko luke hainbat gauza bideratzea zentzu horretan. Egia da ere, inziso txiki bat egin nahi dut, agendan sartu behar dugu erbesteratuak eta ieslariak. Hor ez dago errezeptibitaterik estatuaren aldetik, hor lehiatile bat dago entzutegi nazionalean nahiko etxita dagoena, eta deportazio beste kasu espezifikoagoa da, oain ez gera sartuko xehetasun teknikoetan, baina ieslariari etzaio uzten entzutegi nazionaleko espedientea eskura izaten, esaten zaio etortzeko espedientea bila, eta horrek zailtasun bat erantzten du. Beraz, gai hori ere agendan egon beharrekoa da. Eta funtsean, aurkitzen ditugu bi arazo. Arazo bat eta eztabaide bat. Lehenik eta behin entzutegi nazionala. Momentu honetan, euskal espetxetako presoak batzuek baimenak lortzen ari dira, espetxe tratamenduaren batzordearen onespenez, eta entzutegi nazionalean badago lehen aretoa SPGLek epaile bat ezagutuko duzu, eta berriro elegitea eta berriro espetxera bialtzen ditu. Eta, konparazio bat besterik da, utziko didazu egiten. Katalunia preso dauden politikariekin, haiek baimen ematen zietenen, ateratzen ziren, eta gero berriro sartzen zuten espetxean, hori bizi izan dugu, eta orain, eszenatoki horretarantzkoan, eta bigarre eztabaida da Euskal Gobernuari entzun diegu, transferentzia emana dagoela, nik konfiantza daukat epe arrazonagarri batean denak etorriko direla Euskal Herriko espetxetara, eta Espainiako Gobernuaren azken mugimenduak bukatu zuen hurbilpeketak egiten Madridetik gora, ardezagun nota, eta espero ezagun gero bizkorrago egingo dela. Baina gero dago, Eusko Jaurlaritzari entzun diogu hitz egiten espetxe eredu desberdin batei buruz eta justizia restauratiboari buruz hitz egin dugu Eusko Jaurlaritzak. Planteamendu interesgarria da ze hautsi egiten du Espainiako estatuak orain arte ezarritako irizpidearekin Aznarren esaldia adibidez ustel daitezela espetxean, hau da, egiten duenak ordaintzen du eta baina oso punitiboa den jokamoldea. Justizia restauratiboa berritzailea da, elementu interesgarria da, eta hirugarrenez, esan behar dut, nazioarteko estandaretara hurbiltzen dela, Europako estatu progresistenetara. Karo, gero beti praktika azten zaie, nola egiten den teorian onartzen den hori guztia?
Eta ikus ezagun ze proposamen egiten diren eta nola ezar daitekeen erreintegrazio bide bat, euskal bide bat denontzat, eragile guztiak hitzartua eta pertsona guztientzat, preso guztientzat erabakita. Eta orain pixka bat konpondu gabeko kasuak aipatuko ditut. Garrantzitsua da bakea eraikitzean badu bere pisua, etengabe sartzen da eztabaidan gainera. Eta estatuaren biktimak, aldetik ez dago inolako presorik, eta kasu oso ireki gutxi daude zentzu horretan. Nik uste dut orain arte aplikatu den eredua agortuta dagoela. Kontua zen, eredua zen kasuak irekitzea, eta esperantza handia zuen. Bi kasu egon ziren irekita zentzu horretan, estatuko biktimen kasuan, ez da lortu kasu bakar bat ere irekitzea. Nik uste du bide hori agortua dagoela. Pentsatu behar dugu bide berri batean. Ze uste dut egiarekiko eskubidea berdina dela biktima guztientza. Zein den bide hori? Atzo nazioarteko ordezkariak egiten duten bezala herrialde honetan ez zaigu gustatzen beste prozesu batzuei begiratzea, ze gurea oso berezia da eta oso propioa, oso gurea da. Atzo izan zuten eztabaida hori. Baina nik uste dut beste prozesu batzuk aztertu behar direla. Brian aditua da horretan, egiaren batzordeak ere daude kontzeptu gisa, horrek utziko luke behar bada egia eskaintzen biktimei eta soluzioak adiskidetze eta bizikidetza demokratikoaren arloan ez bakarrik ikuspegi punitibista erabiliz espetxe gehiago emanez. Ez naiz ere impunitateaz hitz egiten ari naiz justiziaz eta egiaz, baina justizia aplikatu daiteke modu batean edo bestean beti ere testuinguruaren arabera. Ez gaude duela 10 urteko testuinguruan, orain gaur egungo testuinguruan gaude eta euskal gizarteak aurrera egin nahi du bizikidetza demokratikorantz eta urratsak eman nahi ditu adiskidetzen. Thank you, Agus. Eskerrik asko, Agus. Robert, ez dakit zerbait erantzi nahi duzun? Eta gero galdera bat dut Brian entzat, publikoaren aldetik. Bueno, minututxo bat ez dut gehiago. Bueno, biktima asko erabat adoz gaude horrekin, biktima asko, eta haren biktimak, kasu egin behar dira terroristak hurbiltzeko, oso ondo dut zaigu. Espetxean egon behar dutela zigorrak esan arte, oso ondo, ateratzen direla, oso ondo, hori da legea, hori da araudia. Hemen arazoa da, batzuek esaten dutenean, ezetz, esaten dutenean guztiari jakin gabeze terrorista zari dire. Nik hitz egin zaket hiperkorrekoei buruz, kalean daude, bai. Legeak esaten du, bai. Nork du errua? Bueno, atentatua 87an izan zen. Nork du errua 87an atentori gertatu izanak etak. Nork du haien erantzulak ja kalean egoteaz, legeak egin zuenak du ardura hori, eta lege hori pertsonaje batek egin zuen, diktadorea zen, eta Francisco Franco izena zuen. 73ko zigor kodea, horren ez dakigun dauden Francoren gerakinak eta bosta jola zait, baina jakin nahi duena, joan daitezela galdetzea zergatik egin zen, zergatik aplikatu zen lege hau, legeak honek usten bali badu atera daitezela, hori gertatzen da. Eta zer pasatzen, baina ezin dira beste pertsona batzuk errudundu, edo gobernu batzuk errudundu egiten dutenean, eraudia bete besterik egiten ez dutenean, beraz, biktima askok hori ulertzen dugu, beste batzuek ez dute ulertu nahi, respetatzen dut, baina ez dezatela nire izenean hitz egin, uznazatela pakean, ez dezatela nire buruz hitz egin, ez beste batzui buruz, beraz, hurbiltzea bai noski, atera zergatik legeak diolako, oso ondo, hortik aurrera, egin dezatela ahal dezaketen bizimodu normala, eta ez daitezela itzuli lehen gora, hori gertatu zen duela 10 urte, eta horrela gaude orain. Eskerrik asko. Eta ideia horiek gurekin partekatzeagatik, Robert. Eta nik uste dut horrek oso ondo garamatzala Briani engo diodan galdera hortarazuk. Adiskidetzea aipatu duzu, adiskidetzea. Nola ebaluatuko zenuke, nola baloratuko zenuke gaur egungo egoera Euskal Herrian? Konparatzen baldin badugu ze egoera bizi genuen terrorismoaren amaieraren aurretik, eta baita ere konparatuko bagenu esate baterako, ze egoera zegoen transizioaren ondoren.
kontutan hartuz aniztasun dagoen gaur hemen. Nola izango litzateke adiskidetze hori? Eta nik uste du zerikusia duela Robertek esan duenarekin errespetatu egin behar dugula legea, egiten dugun guzti horretan, baina behar bada birplantatu beharko genuke pixka bat legea, ez? Nola izango litzateke adiskidetze hori praktikan? Ea ondo ulertu dudan galdera. Nik uste dut galdera hori egia esan, galdera horrek erreferentzia egiten dio honen guztiaren hasierari. Noiz hasi beharko luke honek guztia? Eta begiratzen badiogu adiskidetzeari bat egiteari eta aitortzari. Aitortza oso elementu garrantzitsua da adiskidetzean. Eta kontutan hartzen baldin bat ditugu elementu hauek guztiak, orduan ezin dugu hasi 80ko hamarkadaz, 70ko hamarkadaz hitz egiten, edo 70ko hamarkadaz hitz egiten. Ez. Nire ustez egin behar dena, da sartu egin behar dugula diktaduraren garaia, oraindik landu ez dena, edo aztertu ez dena, parametroen barruan. Eta behar bada, hau aukera paregabea da zerbait inklusiboa egiteko. Behar bada aukera bat ere izan liteke legatu hau lantzeko iritsi zaiguna diktaduraren garaietatik. Nire balorazioa, politikaren inguruan egin dezakedan balorazioa Espainiako estatuan, hau da. Niri iruditzen zait. Alderdi popularraren arteko eta alderdi sozialaren arteko harreman horrek oraindik ere sufritu egin duela frankismotik iristen zaigun legatuaren ondorioz. Eta orduan, nire ustez, aprobetxatu egin beharko genuke aukera hau gogo eta egiteko honen guztiaren inguruan. Ze hori guztia bada gizarteak hitz egiten duen, horrekin bat egiten duena, hau da, horri buruz hitz egiten ari da, ze sarraski gertatu dira, biktimarioak, sarraski hoien egileak, jadanik ez daude bizirik, baina horrek ez du esan nahi Espainiako estatuak ezin duenek aitortu gertatu egin zirela gauza horiek, sarraski horiek, izugarrikeria horiek, ezakit horrela erantzun diodan galderari, baina bai, nik uste du zati batean erantzun diozuela galderari. Galdera nahiko zabala da, hau da, nola izango litzateke adiskidetze hori. Zer esan nahi du adiskidetzeak gaur egungo egoera? Nik uste dut, nik plantatuko nukeen galderagako bat, zuei egin nahi dizuedana, hauxe izango litzateke. Hau da, gu hemen nahi bali badugu Euskal Gizarteak aurrera egin dezan, eta egia da, entzun ditugula lekukotza oso potenteak, oso indartsuak hemen, eta norbanakoen esperientziei buruz hitz egiten dituguna, ze biktima desberdin egon diren, eta nola atera diren aurrera. Niri gustatuko litzaidake planteatzea galdera hau. Nola lideratu ditzakegu gazteak, nola aska ditzakegu gazte hauek esperientzia mingarri horietatik, beren gurasoek eta aitona amonek bizi izan zuten egoera horretatik, adiskidetzea praktikan bizitzeko izenik eman gabe. Eten gabe adiskidetzea hitz egin berrez izateko gertakari hutsa izan dadin, zer egin dezakegu horren inguruan, Agus, esan nahi duzu zerbait? Bai, nik uste dut alderdi hau hirugarren erronka batekin lotuta dagoela, hau da memoria kritiko inklusiboarekin lotuta dago, eta ze momentuari garen bizitzen. Nik uste du gure helburu nagusia, edozein bake prozesuaren helburua dela ez errepikatzearen oinarria jartzea, eta hori ez dago inon bermatuta. Ez dago inon bermatuta. Hemen, zorionez, ez da disidentzia armaturik egon prozesu honetan. Beste leku batzuetan, Kolonbian, Irlandan, leku askotan disidentziak egon dira prozesu hauetan guztietan. Eta, gure ere ez da bake prozesu ohiko bat, esan genezake. Eta askotan disidentziak sortzen dira, eta ematen du eremu horretan ez dagoela inolako aukerarik. Baina nik behintzat ez nuke eskua sutan jarriko zentzu horretan. Baizik eta
lehen da bizi presoen auzia konpondu beharko litzateke, biktimen auzia eta baita ere memoria inklusibo kritikoarena. Ondo konpondu behar dira gatazkaren ondorioak, bestela indarkeria zikloa bukatu dadin behingoz. Eta parentesi txiki batekin nahi dut, lehen astu zait presoen gaian funtsezkoa da soluzioa ematea iparraldeko betiko bizitzako zigorren inguruan. Oin blokeo oso handia dago eta nik uste dut agendan egon behar duela. Bihar landuko dute hori iparralden eta oso garrantzitsua eruditzen zait ere gai hori. Beti ereko zigorrak 2 preso dituzte zigorroiek iparralden. Foro sozialan oso kezkatuta gaude une honetan. Eta gauza asko egiten ari dira memoriaren arloan, gazteen artean, ikastetxeetan, badago tokiko mailan egiten diren esku hartzeak, Gipuzkoan, Gipuzkoako Foru Aldundiak ere gauza asko egiten ari da zentzu horretan. Baina zer ari da gertatzen une honetan? Nik ez dakit ondo egiten ari garen. Ez dakit memoria kritikoaren eztabaida ondo ari garen ematen. Nik uste dut gaizki egiten ari dela espazio politikoan. 2-3 urte daramagu etengabeko argudioak errepikatzen, hau da, interpelazioa, eta ni gehiago, eta zu gehiago, eta zu gutxiago. Eta bakoitzak uste du zilegia dela, arrazoia duela, eta besteak mugitu behar duela. Eta horrek, hori etengabeko eztabaida bada, Espainiako Kongresuan, eskuin Espainiorra eta Vox hor daudela, eta etengabeko eztabaida bat dago. Eta etengabe errepikatzen dira. Aieteren aurretik, 3-4 astez eztabaida kritiko bat, krispatua zorrotza egon zen. Nola iritsiko ginen berrire aieteko espiritura. Nik uste dut lortzen ari garela dena den. Ze ari gara helarazten belaunaldi berri politikarien eztabaida garratza hauekin. Oso irudi negatiboa, elkarrizketa gune bat sortu behar da, denetatik hitz egin daitekela transmititu behar da, eta ez mikrofonaren tentsio politikotik, baizik eta elkarrizketatik gatazka konpontzeko modu gisa. Gatazkak beti egongo dira, gatazkak beti mugitzen dituzte gizarteak, baina ebatzi egin behar da elkarrizketaren bidez. Gatazkak daude fabriketan, familietan, eta bar. Normala da. Funtsezkoa da gizartearentzat, baina lortu behar da elkarrizketaren bidez konpontzean. Ikusten du zentzu horretan, aieteko espiritua utzeko didazu esaten, nik uste dut jardunaldi hauen inguruan eraikitzen ari garela zentzua. Eta atzo, izan genuen espazio, tentsio dialektikoaren espazio batetik pasatu behar dugu eraikitzera, gune eraikitze batera. Eta hitz totemetatik atera behar ditugu, bete ateratzen dugu hitz totemat, eta gero ez dugu desmontatzeko modurik aurkitzen. Hau da, hitzarmen guneak bilatu behar dira. Eta badakit eztabaida elementu oso garrantzitsua dela, baina nik uste dut zentzu horretan gai izan behar dugula aurrera egiten. Eta bukatuko dut, Brianek esan duenarekin bat egiten. Espainiako estatuak espero dugu keinu bat egingo duela sortutako min guztiaren aitortza gisa. Nik ez dut espero, heldutasunekoa dagoenik hori egiteko. Robertek ere esan du, nik ez dut uste ala denik, espero behar da Espainia mugitzea guk mugitzeko, argi dago ez. Hau, hemen konpondu behar da. Eta lagunduko luke Espainiako gobernuak keinu bat egitea, aitortzak keinu bat egitea egin duen minaren inguruan, noski, ekarpen handia izango litzateke bizikidetza demokratikoa. Baina nik ez dut espero. Eta beraz, bake prozesuaren barruan, hau da zergatik mugitzen gara, alde bat mugitzen da hainbeste eta bestea ez den mugitzen, nik uste hemen hauzia argi dagoela. Hemen gaude eta hemen konpondu berritugu arazoak. Eta gainera, baditugu zauri batzuk irekiak, eta zauri horiek itxi egin behar dira. Ze hori da modu bakarra gauza konpontzen joateko, indarkeria zikloak isten joateko, ze hori da modu bakarra egiazko ez errepikatze baldintzak sortzeko, bizikidetza demokratiko bat sortzeko, hori baita helburua, eta berriro esango dut. Oso kezkatuta gaude, 10 urte geroago, eta hasieran esan dut, nik batzutan gozetan jaikitzen naiz, prentsa ikusten dut, eta ematen dut duela 10 urte, baina okerrago gaudela eztabaidaren tonu horretan.
Thank you, Agus. I'll come to... Eskerrik asko, Agus. I'm conscious that we're drawing Bai, towards bueno, the end of hitza our session. emango diot Carmeni. Badakit ja amaitzen ari garela sesionetan, beraz, azken interbentzioak izango dira hauek. Hitza pasatuko dio lehenbizi Carmeni, eta gero Briani, eta gero itxingo dugu eztabaida. Bat nator, eta igual pixka bate aportazio modua edo ados nago Euskal Herrian konpondu behar dugula, gure gizarteak konponduko duela eta tresnak eta autua badagola. Baina bide horretatik, bai eta krispazio hori ere aipatu ondoren, mai gaineratu nahi dut, ze krispazioa suposatzen digun guri solu etikoari buruz ematen dizkigutenean lekzio moralak. Guk ez dugu lortuko estaduak onartzea bere mina, baina mesedez ez segi behin eta berriro alde bati eskatzen zuek hitz egiten dutenean, beraiek ez direnean kapaz onartzeko ez Madrilek onartu behar duenak, Gasteizek onartu behar duena bebai. Orduan oso mingarria da, eta orduan hemen konpondu behar dugula ados. Eta guztiok egin behar dugu reflexio hori, ez eskatu hainbeste aurrean daukasunari, zuk zeu oraindik pausu bat ere eman ez duzunean. Bakarrik, esperantza, desde luego, badaukat, ez Madridetik etorriko denik, baina bai esperantza daukat, behintzat gizarteak aurrera ingo duela, eta egia da, nik behintzat gure gazteak gai honi dagokionez, ez dut krispaziorik somatzen, behintzat nire inguruko gazteekin asko ibiltzen naiz, eta bildurra ematen diala hori bai, faltzuan itziko dugun debate hau, horrek ere bildurra ematen dit, pertsonalki nekatuta nago, niretzako 36 urte dira, ja, borroka honetan nabilela, ez? Askotan esaten dut, nahiko da, ez noa ja inora, ikusten duelako, azkenean noragoaz, ez? Eta baina bai egia da, saiatu behar garela faltzuan existen, gazteak dialogo eta hitz egiteko eta giza eskubideen defentsan ezi behar ditugu, gorrotorik ez, hori bai, eta nik uste dut hori importanteena dena, eta positibotasun hori, baina benetan errepikatu nahi dut, oso mingarriak dira ematen dizkiguten lesio moralak. Thank you ever so much, Carmen. Robert, please. Eskerrik asko, Carmen. Para cerrar heridas. Bueno, zauriak isteko eta soluzioak aurkitzeko eta aurrera ditugun erronkei erantzunak emateko, nik uste du badagoela ez bat funtsezkoa. Egia bilatu behar da. Bakoitzak gure egia dugu, kontrastatu egingo dugu, ikusiko dugu zeintzuk diren bakoitzaren egia, eta ateratuko dugu denen artean zein den egia. Etorkizunari begira, gazteriaz ari garela, begibistakoa da, gertatu dena esplikatu bartzaiela, ezer ezkutatu gabe gaztei, eta gaizki egindunari buruz hitz egin behar da, eta ondo egindunari buruz ere bai. Baina nik, distantziatik begiratu urdez, hemen 450 kilometrora nago, hemen Kataluniatik pixkatu urrutiago ikusten dugu, baina kezkatuta gaude ere bai. Baina ikusten duzunean, planteamendua dela badagoela jendea, mezu bat egiten duena, mezu positibo bat egiten duena, bere jendeak egiten duenean, eta negatiboa da, bere jendeak egiten duenean mezua. Baina bere jendeak gaizki egiten duenean isildu egiten dira, eta bere jendeak ondo egiten dutenean ere bai isildu egiten dira. Barkatu, hori ez da egia. Hori da zure bertsioa. Baina zuk ezin duzu eskola batera jun, unibertsitate batera jun, ikastola batera ezin zara joan, hori azaltzera, isten ari baldin bazara egia zure ideologia pertsonalagatik. Hau da, lehen aipatu dugu zer izango litzateken aitortza soziala. Eta, flash bat etorri zaiz, ja gogoratzen nintzen, eta oso garrantzitsua izan zen egia esan. Gogoratzen naizen ez ekainean, uste dut hiperkorren urte horrenan izango zela, 2006an uste izan zela,
Y además tengo el honor Eta gainera, de guardar aquella carta. gutun hori ore handiz gordetzen dut. Jaso nuen Ibarretxe lehendakariaren gutun bat aitortuz Euskal Herriak, Euskaldun guztien izenean hitz egiten zuela uste dut, aitortuz Euskal Herriak ez zituela ondo tratatu biktimak. Año 2006. 2006 duela 15 urte terdi. Eta enuen ere oihartzun handirik izan, Maixa Belasek irakurri zuen gutun hori Bartzelonan. Hiperkorek etaldian ez dut gogoratzen oihartzun handirik egon zenik horren inguruan. Seguruenez idatzietako komunikatu hori Gasteizen irakurri izan balitz, barkatu eta kontu zitulpenarekin la hostia izango zen. Baina pixkatu horkabean pasatu zen. Eta Euskal Herriak, bueno, jauna Andreak, bai, utzi zaituztegu botata, ez zaituztegu tratatu behar zituztegu bezala, hostia, eskerrik asko. Zergatik gogoratzen dut orain une hau? Ze horrek itxi egin zuen oinaze asko, jende askorengan, ja ezin duzu esan Eusko Jaurlaritza ez da kezkatzen, ze esan dizu jadani baiet, eta aitortu du bere huts egitea. Eta orain, Rosa Jukek, ni baino beto jakingo luke, nik datazen ez ondo gogoratzen, baina 2012ko azaroan Ezker Abertzaleko bozera maile batek Bartzelonako unibertsitatean eta etaren biktima batzuen aurrean eta muturreko eskuineko batzuen aurrean ere bai, terrailureko batzuen aurrean ere aitortu zuen Ezker Abertzaleak etzela bere mailan egon. Etzela bere mailan egon, etak sortutako biktimaren kasuan, betiko gogoratzen ez, Fernando Barrena, bueno, ez dakizien izan zen, Fernando Barrena, edo bestero bat uste, Fernando Barrena izan zela Bartzelona, baina nola Bartzelonan irakurri zen, batzen ezer pasatu. Eta orduan nire horretek esaten denean, Ezker Abertzaleak paso egiten du biktimez, ez barkatu, niri irakurri didatea jakineraz komunikatu bat esan ez dutela paso egiten, eta aitortzen dutela biktima horiek utzi dituztela, bertan bera utzita, bestalde batera begiratuz eta ez zutela egin behar. Berriz ere esango dut behar bada arazoa ez da zeinek esaten dituen gauzak, baina baizik eta non esaten dituen, behar bada egia hauek azaldu berdera konbentzituta nago hau behar bada berritasun bat izango dela askorentzat, baina hori irakurri egin zen 2012an Bartzelonako unibertsitatean deustun izan balitz, bueno, ikaragarria izango zen. Baina Bartzelonan izan zen ez bat zer pasatu. Behar bada, falta zaigu pixka bat komunikazioa hainbat lekuren artean azaltzeko ondo egin diren gauzak. Beraz, nik ere aitortzen dut gauza asko oso ondo egin direla ustez nire etxaiaren aldetik. Ez da nire etxaia egia esan, baina baita ere esaten dut ondo egin dela, berbadori da arazoa. Egian ezteko egia erakutsi behar dela eta ez bakoitzaren egia, ezin baita frogatu. Thank you, Robert. Brian, final word to you. Right, very briefly, I think we've heard the impact of acknowledgement. Oso labur. Denok dakigu zer nolako eragin izan dezakeen aitortza batek. Hori Hego Afrikan ere ikusi dut. Eta ikusi dut zer gertatzen den publikoki aitortzen denean edo ez den aitortzen egindako kaltea. Eta hirurei entzunda antzematen da akituta daudela, mina dagoela, sufrimendua dagoela, gauzak jarraitu egiten dutelako beti berdin, ez da? Badirudi ez dela aurrera egiten. Eta hori antzematen dut, jasotzen dut. Eta baita ere, esan nahiko nuke, Jonathanek ere galdetzen duela zer egin daitekeen, ez da? Zer egin dezakegu etorkizunera begira, aurrera egin ahal izateko? Nire ustez, inoiz baino gehiago, proiektu bat bilatu behar duzuela Euskal Herriarentzat. Euskal Herriak proiektu bat behar du. Eta agian berreskura daiteke nazioa eraikitzearen proiektu hori. Zuk nazio bat eraikitzen baduzu, eraldaketa sakona, aniztasuna jorratu behar dituzulako, besteak beste. Beraz, kontakizuna ez da egongo lotuta gauza negatibo bati, baizik eta nahien. Eta etorkizunerako itxaropenen
kontakizun bihurtuko da. Nire ustez gizakiok itxaropena behar dugu. Sentitu behar dugu zerbait nahi dugula, lortu nahi dugula. Guk Hego Afrikan ez dugu nazio hori, ezta? Eta bai eduki dugula, egiaren eta adiskidetzearen batzordea, baina oraindik ere lege batzuk mantendu ziren, lehenengo gobernu demokratikoak mantendu zituenak, jarrera horri, tribal hori mantentzen dutenak, nolabait, edo babestu egiten dutenak, ezta? Eta sustatu egiten da, tribalismo hori, lege horietan. Eta hori noski, kontrajarria zen oposizioan zaudenean, baina gobernura iritsi zirenean mantendu behar zituzten legeak. Baldin eta milioika zulu horien botoak lortu nahi bazituzten. Eta izan ere, lege horietako asko lidergo tradizionalarekin, autoritate tradizionalarekin lotuta daude. Eta lege horiek apartheideko estatuak egindako legeak ziren, ezta? Itxurakeriatan ere aritzen zirelako, ezta? Eta esaten zuten, etzela egongo gutxiengo zuri baten nazio bat, baizik eta nazio asko, zeratutako nazio bat, beraz tira, hori hor dago, ezta? Eta iruditzen zait, gure kasuan Hego Afrikan beharrezkoa dela nazio proiektu hori lantzea. Goazen begiratzera Ipar Irlandari. Zer egin dute? Sistema bat sortu dute, eta Ipar Irlandan bizi baldin bazara, aukeratzen duzu ea Irlandarra edo Britaniarra izan nahi duzun, ezta? Zuk aukeratzen duzu pasaportea nolakoa nahi duzun, edo bi lekuetakoa, ezta? Batzuek noski nahi dute Irlandako Errepublikaren baitan egotea, beste batzuk Britania handian egotea, baina nire ustez honena zer litzateke nazio bat ere ekitzea Ipar Irlandan. Ipar Irlanda dena, ezta? Beste nazio bat. Horrela, gai horiek lantzeko aukera izango luketelako identitatearekin eta aniztasunarekin lotutakoak. Eskerrik asko, Brian, zuri ere, eta uste dut gaur goizeko mahai inguru honetan, gure erronka, zela erronkak lantzea, eza? Eta zu, Brian, aipatu duzu erronka handi bat, eza nolakoa litzateke identitatea, nazioa, etorkizunean. Amaitzeko, Ipar Irlandako pertsona batek esandako zerbait aipatu nahiko nuke. Berak zioen adiskidetzak ez duela hasirarik eta amaierarik gure izanaren parte bihurtzen dela. Eta hori uste garrantzitsua dela gatazka bizi izan ditugun guztiontzat. Askok pentsatzen dute adiskidetzea badela irtenbide erraza. Eta uste dut gaur egun eta gaur ikusi ahal izan dugun bezala badela biderik eta aukerarik gogorrena bizikidetzarako. Eskerrik asko, Brian, Robert, Carmen eta Agus, eskerrik asko zuen ekarpenarengatik, gaur egin duzuten ekarpenarengatik, baina baita ere zuen egunerokotasunean egiten duzuen ekarpenarengatik, adiskidetzeari egiten dio zuen ekarpenarengatik. Eta Carmen, iruditzen zait, bai, akituta sentitzen zarela, ez da, ulertzen dut. Eta uste dut hori askori gertatzen zaigula, ez da. Dena den, jakin dezazuela, inspirazio iturri direla zuek gaur esandakoak, hemen gauden guztiontzat. Orain bazkaltzeko etena dugu, ezakit zerbait esan behar digun Nekanek, arratsaldean gertatuko denari buruz. Eskerrik asko ere interpretei, benetan lan bikaina egiten ari direlako, goiz guztia daramate, hizkuntzen artean aldaketak egiten, elkar ulertzeko aukera izan dezagun. Eskerrik asko beraiei ere. Eta ez dakit zerbait gehiago esan nahi dugun Nekanek, arratsaldeari buruz. Zer horrek esan dezu dena. Gaurko ekitaldia, goizeko ekitaldia eta saioa amaitutzat ematen dugu eta arratsaldean elkar ikusiko gera. Beraz, probestu eguerdia.